Egunon guztioi, ongi etorriak, zuen etxera, Euskararen etxera, eta guztion etxera. Garai desberdinak bizi ditugu, eta garai desberdin horiek eskatzen dituzte baita ere irtenbide desberdinak. Horrexaitzik gaude hemen, gaur, 25. Jagon jardunaldia hasiera ekitaldian, eta horretarako gaude hemen gaudenok, gutxi batzuk, eta hor zaudetenok kamararen bestaldean. Guztiok izango gara gaurko jardunaldiaren partaide. Eskertu behar, nola ez, Eneko Goia Donostiako alkatea gurekin gaur hemen dauena, eta Bingen Zubiria, kultura eta hizkuntza politikaren sailburua gurekin dauelako, eta antolakuntzaren ikuspegitik ere partaide garelako Euskaltzaindiarekin batera, sustapen batzordearekin batera, hain zuzen ere hemen dauden erakundeak. Nik oso labur agurra egin eta gero eta eskerrak gaur parte hartzen duzuen guztioi hemen izan, zein bestaldean, kamararen bestaldean izan, azpimarratu nahiko nituzke 4 hitz. Gaurko programaren aurkezpenean agertzen direnak. 4 hitz horiek ez direlako usu agertzen modu bateratu batean euskalgintzaren esparruan. Lehenengoa da entitate pribatuak, bigarrena zerbitzua, hirugarrena euskara eta laugarrena foro edo gunea. Hor, nire ustez, giltz nagusiak, gaur egunean keywords esaten dena, gako hitzak, gaur egin behar dugunari buruzkoak. Alde batetik, entitate pribatuak. Entitate pribatuak mundu bat daukatelako, mundu hori ematen diotelako gizarteari, zerbitzua ematen diotelako gizarteari, gure gizarteari, eta zerbitzu emate horretan guztiz azpimarratzekoa baita, eta azpimarratzeko eta azpimarragarria esango nukenik, zerbitzu hori ematen denean euskara ere erabiltzea. Eta nola ez, Euskaltzaindiaren jagon sailari dagokionez, horretarako hausnarketa horiek egin ahal izateko foro edo gune bat eskaintzea. Hori da gaur egingo duguna, ez da izango azkena, ez da lehena, baina nik uste ibiliaren ibiliaz lortuko dugula entitate pribatu horien munduan ere euskarak presentzia gero eta handiago, gero eta zabalago, gero eta erabiliagoa izatea. Besterik ez, mila esker eta hitza ematen diot Eneko Goiari Donostiako alkateari. Eskerrik asko eta egunon guztioi, egia esan atsegina zait gaurko jardunaldi honen hasieran parte hartzea. Eta atsegina zait bereziki jorratzen den gaiak berebiziko garrantzia duelako, behintzat Donostiako udalak euskara normaltzeko egiten duen apustu horretan dagoen zutabe nagusienetako batekin, hain zuzen ere, nik esango nuke erakunde guztiak partekatzen dugun apustua dela erabilera sustatzearena, eta bertan hori da, behintzat hori da, Donostiako udalak momentu honetan onartu berri duen euskararen plan berrian jasotzen den helburu nagusia. Ikasi dugu azken urte hauetan egindako ibilbide honetan, hori egiterako orduan elkardana dela, seguru aski, hitz beharrezkoena, eta esparru pribatuarekin elkardana bereziki da landu beharreko esparru nagusia. Gune gehiago eman nahi baldin badizkiogu euskarari, gune horiek sortzen lagundu behar dugu eta bultzatzen lagundu behar dugu. Donostiako udalak urteak daramazki, sektore ezberdinekin lanean, kirol arloarekin, baita ere merkataritzarekin edo baita ere ostalaritzarekin hainbat ekimen sustatuz, bertan eskaintzen diren zerbitzuek ere euskara presente izan dezaten, eta modu horretan gune edo esparru horietan ere euskararen erabilera bultzatu edo zabaltzeko asmoarekin. Kirol arloan adibidez, gazteenekin ematen diren entrenamentuetan euskarazko entrenatzaileek euskaraz egiteko apustua egin zuten eta Donostiako udaletxearekin konpromiso hori
hartu, merkataritzan lehen hitza ere euskeraz emateko ekimena martxan jarri genuen, eta ostederitzan, egun gogorrak bizi dituen sektore horretan, baita ere, bertan lanean dihardutenei gutxieneko hizkuntza baliabide batzuk eskaintzeko ekimena jarri genuen martxan, bertara etortzen diran bezeroak euskeraz hartatu ahal izateko. Adibide xumeak dira, baino nire ustez hurrengo urteetan benetan euskararen erabilera bultzatu nahi badin badegu, beharrezkoa diren ekimenen adibide dira guk abian jarritakoak eta hurrengo urteetan ere areagotzen joateko daukagu asmoa dauzkagunak. Beraz, eskerrik asko berriro ere hemen izateko aukera emateagatik eta jakin dezazuela gaurko jardunaldi honetan ematen diren gogoetak eta baita ere sortu daitezkeen ideiak gogoz hartuko ditugu da gure ibilbide, gure etorkizuneko ibilbidean. Eskerrik asko. Mila esker zuri, Eneko Goia jaunari, eta orain hitza du Bingen Zubiria, Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikako sailburua. Zuk duzu hitza. Zure baimenarekin. Bai, horrela. Bai. Alkatea, Euskaltzainburua eta ekitaldi honen jarraitzaile zareten guztiok egunon. Euskararen biziberritze prozesuak bide luzea eta bide emankorra egin du urte hauetan. Eta bide horren oinarrian, lehenengo oinarrian, gizarte bat dago, konpromiso bat hartu duena, familiak daude, beren seme-alabak euskalduntzeko konpromiso hartu dutenak, persona nagusiak daude edo helduak, euskara ikasteko eta euskararen ikaskuntzan aurrera egiteko konpromisoa hartu dutenak, eta erakundeen babes bat eta bultzada bat dago, batez ere legearen bitartez eta arauen bitartez bideratu dena. Eta guzti horren emaitza da gaur egun bizi dugun egoera, nik esango nuke positiboa. Aipagarria da bide honetan hezkuntzak egin duen ahalegina eta egin duen ekarpena. Eta aipagarria da baita ere helduen euskalduntzeak egin duen ekarrera. Oraindik ere, edozein kasutan, hizkuntzen arteko berdintasunera eta Euskal Herritarrok hizkuntzen kontuan daukagun eskubide berdintasunera iristeko, badago zer egina eta falta da zeri ekina. Gaur-gaurkoz, autonomi erkidegoan bizi garen herritarren erdiak ez du euskararen inolako ezagutzarik. Ez da hurbildu eta ez du aukerarik izan hizkuntzaren mundu honetara, gure euskararen mundu honetara hurbiltzeko. Beste erdiak aldiz bai eta kopuru garrantzitsua da. Beste erdi horren bi herenak euskara ulertu eta hitz egiteko gaitasuna dute. Heren batek hitz egitekoa ez, baino ulertzekoa bai. Eta gure autonomia erkidegoan, euskara hizkuntzaren inguruko komunitateak izan duen hazkundearen datuak direla esango nuke. Hau ezagutzari dagokionez. Erabilerari dagokionez ere bilakaera handia izan da. Erabilera hori ezagutzari lotuta nabarmenagoa da gazteenen artean, 35 urtetik beherakoen artean. Eta hizkuntza ohiturek toki gehiago utzi diote edo eman diote azken urte hauetan euskarari, eta euskara dakigunok gure harremanak finkatzen ditugunean bai administrazioekin edo bai bestelako zerbitzuekin gero eta gehiago erabiltzen dugu euskara. Adibidez, autonomia erkidegoko biztanleen 25% euskara erdera beste edo gehiago erabiltzen du udal zerbitzuetara jotzen duenean. Eta 20% da euskarara jotzen duena osasun zerbitzuak eskatzen dituenean edo bilatzen dituenean. Eta portzentajetan, 30 urtetan, erabilera honek izan duen igoera oso nabarmena da. Esparru publikoan eman den saltoa handia da, naiz eta oraindik zer egin asko falta dan. Eta esparru publikoari lotuta dago baita ere, hizkuntza eskubideak bermatzea eta horretan ere pausuak ematen jarraitzea.
Baina arlo pribatuari dagokionez ere hizkuntza euskararen erabilerak izan du igoera nabarmena eta hori oso modu agerikoan agertzen da adibidez finantza entitateekin harremana edukitzera joaten garenean euskara erabiltzen garenok gero eta gehiago garelako edo merkataritzaren hainbat arlotan ere antzeko zerbait gertatzen da. Honi deitzen diogu eremu sozioekonomikoa euskararen normalizazioaz ari garenean. Eremu sozioekonomiko horrek oin bat administrazio publikoetan du eta beste oina entitate pribatuetan. Bakoitzak bereari heldu behar dio. Erakundeen eginkizuna da erraztasunak ematea eta programak planteatzea eremu sozioekonomikoan euskararen normalkuntzak aurrera egin dezan. Zentzu horretan, joan den urtearen amaieran, Eusko Jaurlaritzak onartu zuen eremu sozioekonomikorako plan estrategikoa 2020 eta 2023 urteen artean garatu beharko dena. Eta planura konpromiso bihurtu da agintaldi berriari begira eta Eusko Jaurlaritzak onartu berri duen 4 urte hauetarako gobernu programan txertatuta geratu da konpromiso bezala. Beraz, zerbitzuak eskaintzeko bide berriak bilatu beharko ditugu eta eremu sozioekonomikoari eta sare sozioekonomikoari bidea erakutsi beharko diogu eta lagundu egin beharko diogu bide hori egiten. Badakigu momentua ez dela errezena. Hizkuntza ohiturak neurri handi batean aurrez aurreko harremanetan gertatzen dira eta COVID gaixotasunak jota gauden honetan aurrez aurreko giza harreman horiek neurri handi batean mugatuta izango ditugu aldi batez. Eta horrek bere zailtasunak ekarriko ditu, baina berdin da. Ez diogu uko egingo ahalegin horri eta lanean jarraituko dugu merkataritzaren munduan azpimarra eginez, baina baita ere industriaren arloan egoerak onartzen eta uzten digun neurrian. Beraz, bidea badago, tresnak baditugu, merkatari, finantza entitate, industria, enpresa eta abar konprometituta dauzkagu eta guzti horien buru eta aitzindari eta bultzatzaile gizarte bat daukagu euskaraz ere bizi nahi duena eta hori eskatzen diguna. Erakundeon erantzukizuna da eskari horri behar bezala erantzutea eta gizarte honi eta bide hori egiten laguntzea euskararen normalkuntzan pauso berriak emanez. Eskerrik asko eta gaurko jardunaldi hau lagungarri gerta dadila bide horretan. Egunon guztioi. Esan bezala, hizkuntza politikarako sailburuordetzak alde batetik eta bestetik Euskaltzaindiaren sustapen batzordeak biok antolatu dugu jardunaldi hau. Lehenbizi pentsatua zegoen Miramonen, baina bizi dugun egoera zein den kontuan hartuta, egoera berrira egokitzen ahalegindu behar dugu, aldugun neurrian gutxienez gure jardunari eutsiz eta formatu berrietan gure askotariko jarduerak antolatuz. 25. jaun jardunaldia beraz ez da makala, ibilbide luzea baitauka sustapen batzordeak eta iaz Bilbon egindako jardunaldiaren segida izango litzateke gaurko hau. Entitate pribatuak nola eman zerbitzua euskaraz herritar eleaniztunei. Horixe da gaia, hemen daukat lehenengo hizlaria, miren Dogaran, pertsona aski ezaguna, badira 30 bat urte, gutxienez nik segitzen dudanetik euskararekin igurtziak dituena, lehenbizi teknikari, alkatea ere izana da bere udalerrian, Berangon, eta ez hori bakarrik, horrezaz gainera, hainbat ardura hartu izan ditu, Bizkaiko Foru Aldundian, Eusko Jaurlaritzan, eta gaur egunean ere alandi hartu hizkuntza politikarako sailburu orde. Gogoan dut, 2005-2009 legealdian,
bere biziko garrantzia izan zuela, batez ere eremu pribatuan hizkuntzaren sustapenari ekitea, laniz programak, bikain ziurtagiria, eta orduan ere egin zen oso azterketa zabala eta sakona, batez ere antzemateko, aztertzeko, eremu pribatuen hizkuntzaren erabilera zertan zegoen, eta batez ere eremu pribatuetatik eskaintzen ziren zerbitzuak eta herritarren arteko harremana nondik norakoak baita ere zeintzun ziren antzemateko. Harrezkero ibilbide luzea eginda, eta gaur egunean bistan da beste egoera batean gaudena, eta beraz, komedia aurrera begira, Eusko Jaurlaritzak dituen asmoak zedarritzea, aurreratzea, horrek ere, mugarri garrantzitsua suposatuko duelako etorkizunean hizkuntzaren bizi berritzen. Beraz, Miren Dobaran, hizkuntza politikarako sailburuordea eta adiskidea aspaldiko partez, zuk duzu hitza. Ondo, eskerrik asko Ramon, eta egunon guztioi, Donostitik, egunon, izena eman dozuan guztioi. Niri tokatu zait gaur, kontsumitzaileen eta erabiltzaileen hizkuntza eskubidei buruzko dekretuari hurbiltzea, guk onartu berri dugun tresna eraginkor batetik, ezta? Euskara eremu sozioekonomikoan sustatzeko planetik alegia. Eta saiatuko naiz, plan honek dekretuarekin daukan lotura hori azaltzen eta ze lagungarri izan daiteken, ez da, sektore horrentzako, batez ere, dekretu horrek beren beregi ezartzen duena bete ahal izateko hurrengo urteotan. Plan honen bizioa, argia, eremu sozioekonomikoan euskararen erabilera ezartzeko hizkuntzen kudeaketa garatzea, ez da, sektore guztietan hizkuntza bat baino gehiago erabiltzen ari gara, inguru eleanitz honetan, eta hori beraz bizioa. Euskararen erabilera ezarri eta hizkuntza kudeaketa bat egin, hizkuntza bat baino gehiago erabiltzen ari garelako esparru guztietan. Gu 2007an sartu zen gure ekipoa, eta argi eduki genuen lehenengo momentutik irabazi beharreko esparru barria hau zezala, ez da? Eta oso sektore eta esparru konplexua zala, eremu sozioekonomikokoa, baina pausu hori eman behar zala, elkarlanean egin behar zala, eta mahainguru batean saiatu ginen jesartzen administrazioak, euskalgintzako sektorea, enpresa munduko entidadeak eta egin genuen. Hausnarketa prozesu hori 2007an hasi zen, eta oinarrizko diagnostiko bat egin genuen, gero hori oso lagungarri izan zena, apur bat plana eta bideratu ahal izateko, liburu zuri bat egin zen, adituekin elkarrizketak egin genituen, eragilei ere galdetegi bat bidali zitzaien, erabili genuen ziadekok egindako oso ikerlan sakona honen inguruan, gero oso lagungarri izan zenak, eta amia bat egin genuen. Hortik, erabilitako metodologia kasu hauetan erabiltzen dena, zehaztu genuen zer landu behar zen, eta lortu nahi genduna zer zen. Horre ziren gure bi galderak, eta horretarako, helburu estrategikoak nola hori, helburu estrategiko horrek ezarri genituen, eta zer egin behar den, edo zer hori azken helburuekin ezarri. Eta, hortik berako despliege osoa egiten dena kasu hauetan. Helburuak, adierazleak ezarri, egitasmoetara joan, eta aginte taulak eta ekintza plana. Beraz, metodologia hau jarraituta egin gendun plana, eta hau ezek dira, laurak lortu nahi izan genituen helburuak eta batez onartu genituen 4 helburu estrategikoak. Euskararen ezagutza, euskararen erabilera, kontsumitzaileen hizkuntza eskubideak eta entitateen eta kontsumitzaileen aktibazioa. Eta horren azpian, despliege horretan ikusten dozu ez, horrei lotutako helburu batzuk ere, azken helburu batzuk, helburu estrategikoiei lotutako helburuak, eta borobilean sartuta dituzue dekretuaren edo dekretuari lotutako helburuak, ezta? Euskararen erabileraren kasuan, helburuetako bat da, hirigune eskualdetako zerbitzu enpresetan euskararen erabilera handitzea, ezta? Kontsumitzaileen aurrean. Hori beren beregi dago, kontsumitzaile eta erabiltzaileen dekretuari lotua. Kontsumitzaileen hizkuntza eskubideetan berriz, beste helburuetako bat da kontsumitzaileen dekretuaren betetze maila hori handitzea. Entitateen eta kontsumitzaileen aktibazioari dagokionean, beste 2 helburu,
dekretuari lotutakoak, eta dira kontsumitzaileen zerbitzuak euskaraz jasotzeko eskarien kopurua ere handitzea, eta entitateentzat euskara ezaugarri bereizlea izatea lortzea. Hori ez da lortzen lan egin barik, ez da? Horretarako erakundeetatik ere lan egin behar da. Bueno, behin horrek helburu estrategikoak ezarrita, azken helburuak ere zehaztuta eta eragile eta tresnak identifikatuta, helburuen lorpena bultzatzeko arlo batzuk lehenetsi behar zirela konturatu ginen, ez da? Eta joan ginen arlo kopuru txiki bat identifikatzen. Eta horre postak atera ziren. Lehenengoa, hizkuntza paisaia eta ingurune digitala, arlo hori bai ala bai landu beharrekoa da, esparru honetan bereziki. Zerbitzu hizkuntza bigarrena, gero kompetentzia komunikatiboa, hirugarrena, gizartearen aktibazioa laugarrena, eta bosgarrena lan hizkuntza. Eta horrek arlo guztiak ondo garatu ahal izateko, argi izan gendun akordioak lortu behar zirela agente guztiekin. Adostasunetara heldu behar ginela eta agente guztiekin elkarlanean ibili behar ginela horiek guztiak lortzeko. Bost arlo horiek, eginte taula holan geratuko litzateke, bost arlo horiek identifikatuta eta helburuak ere ezarrita. Ez dut sakonduko honetan eta aurrera noa. Eta zertan dihardugu orain, hori da orain garrantzitsuena, zetan da gabizen. Alkateak ere lehen komentatu dago, lehenengo eta behin tokiko merkataritza, ostalaritza eta turismo sektoreetako planei buruzko azterketa on bat daukagu, bukatu berria, Siadekok egin du lan hori, eta oso lagungarri izango zaigu lan hau, orain hasiko garaia aztertzen, eta horrekin batera daukagu tokiko merkataritzan komunikazio kanpaina bat, abenduan abian jarriko dana, IAMETzarekin batera egin dugu, HPS, hizkuntza politikarako sailburuordetzak, eta tokiko eragileekin batera. Honen helburua da, lehenengo kanpaina handia edo komunikazio kanpaina handia izan da hau, eta 3 hiriburuak bat egin dute kanpaina honekin, Oarso aldeak, Durango aldeak ere bat egin du, eta leloa da tokikoa, bertakoa, eskatu euskaraz eta eskaini euskaraz. Norabide biko kanpaina da, alde batetik herritarrei eta kontsumitzaileei animatu, euskaraz eskatzen, alduntza prozesu horretan lagundu, eta beste alde batetik merkataritzari ere esan eskaini behar dela euskara, euskara bariolantzea dela, euskarak kalitatearekin lotuta dagoela, hurbiltasun horrekin lotuta dagoela, eta balio handiko kontua dela euskara. Orduan, zein da helburua? Hemen aitortza bat egin behar zaie udalei eta mankomunidadei, luzaroan ibili dira eta jotak edabiz bakoitza bere herriko eta mankomunidadetako ezaugarriei lotutako merkataritza kanpainak, merkataritza programak garatzen, eta horiek jarraituko dute bere bidea egiten, baina bai behar zan EAE mailan komunikazio kanpaina potenteak, askoz eraginkorragoak direlako, eta irudi berdinekin, bideo berdinak, eta hori da helburua, Hemetik aurrera, orain 3 hiriburuekin eta eskualde bi horiekin hasi dugun bide hori, urtero errepikatu eta kanpaina potenteak egitea, Beren beregi azken helburu horiek eta ezarri ditugunak lortu ahal izateko. Zer gehiago, erraza da, alkateak, Donostiko alkateak lehen esan du, hainbat egitasmo, ari direla Donostian ere martxan jartzen, eta hau da Donostiako udalarekin HPSek egin duen beste aplikazio bat, hau gehiago dago gaitasunari begira, kontuan hartu behar dugu eta sailburuak ere eman ditu datuak, sektore honetan lan egiten ari dan jente asko eta askok ez dauka gaitasun mailarik euskaraz. Adin bat dauka, ez dauka gaitasun maila hori, eta ez da bere ezaugarrien gaitik ez da euskaltegietarako sistema honetara bideratuko ditugunak. Ez dira holakoak. Orduan zer behar dute? Euren lantokietara joan eta ahalik eta baliabide errezenekin bere lana eta gitxieneko baliabide horiek eskaini beraien lana euskaraz egin ahal izateko. Eta hori posible da. Donostiako udalak bazuen esperientzia bat eta papelean zituen baliabide minimo horiek eta egindana da osatu hori eta aplikazio batera ekarri.
Momentu honetan, merkataritzarako prestatuta daukagu, pilotaje bada, eta helburu berdinarekin, ez da? Ondo aterazkero eta ebaluatu ostean, EAE osora zabaltzea. Eta gero, arlokako aplikazioak egitea. Fruta denda baten behar diren minimoak euskeraz hartatzeko, oso errez jarri daitezke aplikazio baten. Porque merkatari horiek eta hor daudenak ez ditugu euskaltegietara erongo. Joan gaitezen guk, saltokietara joan gaitezen sektore diferenten gana hurbil gaitezen guk. Orduan, arlokako aplikazioak egitea da helburua, bakoitzari behar duena ematea, gitxieneko hoiek, baliabide hoiek eskaintzea, eta osatzea olako mapa bat, bai merkataritzan eta bai ostalaritza osoan. Finantza entitateekin, zer egiten ari gara, gero, nire lankidek azalduko dute, zein izan dan, kontsumitzaile eta erabiltzaileen hizkuntza eskubidei buruzko dekretu horren bilakaera, baina hor ikusten da finantza entitateak hobetoen betetzen dutenak direla, ez da, dekretu hori hobetoen betetzen dutenak ustatu, unako 50 daudela. Finantza entitateekin egin duguna da foro bat, lehenengo aldiz daukagu foro baten lanean hilero bulegoak, EAE osoan bulegoak dituzten entitate finantziero guztiak, eta hauekin egiten ari garen lana da, eta nik balio handia ematen diot, hauen artean ikaragarrizko konpetentzia dagoelako, eta honek ez daukat inolako ohiturarik elkarlanean ibiltzeko, praktika honak elkartrukatzeko, ez daukat, ez da, ohitura hori. Eta kapaz izan gara, danak jesartzeko foro baten inguruan, hilero lan egiteko, eta praktika hon guztiak, ze danak ez daude, ez da, entitate guztiak ez daude euskararen erabilera prozesuan abiadura berdinean ez doaz, baina kapaz izan gara jesartzeko eta hor lan bat egiteko. Apostu sendoa da, horrek esan nahi du, entitate finantziero honek, prestigiozko sektore honek ikusten duela. Bat, herritarrak euskaraz doazela, orduan, bezero berriak eta lortzeko behar dala euskarak balio bat du, eta bezeroa fidelizatzeko ere euskara behar dala. Hau oso importantea da guretzako. Zer da helburua, kasu honetan emunekin, gainera, gure aholkularitza bat jartzen dugu lanean, beraiekin hilero lanean diharduetenak, eta egin nahi dana da, bateratu lan hori, formakuntza guztiak euskaraz egin behar direnak itzuli eta eman, praktika honak zabaldu beraien artean, eta kompetentzia hori sortu beraien artean. Hauen artean ja, euskarak irabazi du esparru hori. Lortuta dago eta bakoitza joango da bere abiaduran. Eta zein da helburua? Foro honetan eta sektore honekin egin dugunak sektore guztietara zabaltzea. Hau da, dekretuaren eraginpean dauden sektore guzti horiekin pilotatu nahi dugu halako foro bat. Hilean jarraipena izango duenak eta hortxe daude, begira zelan egin behar dugun, telefoniako etxeekin, garraioekin, foro guztietara joan eta lagundu. Eta behar dituzten beregiko tresnak abian jarri. Orduan da, pilotaje bat, gero balio izango duena hainbat sektoretan martxan jartzeko. Eta aurrera begira, zer? Lehen esan dut 5 arlo identifikatuta daudela, aho batez, eta aginte taula horretan ikusi ditugu zeintzuk diren helburuak, ezarrita ditugun helburuak. Nik bakarrik komentatuko ditut beregi lotura dutenak kontsumitzaile eta erabiltzaileen dekretuarekin, ezta? Lehenengo arlo honetan hizkuntza paisaia eta ingurune digitala. Helburuetako bat zen enpresen inplikazioa indartzeko tresnak garatzea, eta hemen hizkuntza paisaian arazorik ez dago, bai ingurune digitalean. Gure enpresak, gure sektore guztiak digitalizatu dira, hemetik aurrerako prozesua arinago joango da, gainera, eta ingurune digitaleko programa askot ez dago euskeraz. Enpresa handiek eta kanpoan erosten dituzte, kudeaketa integralerako programak eta ingelesez edo gazteleraz daude. Ingurune digitalaren inguruko azterlan bat egin behar da, eta enpresek behar dutena eman. Itzuli eta eguneraketak egin, bestela ez dago modurik euskeraz lan egiteko, danak ari direlako enpresa programa horiekin lanean. Bigarren arlo hori garatu ahal izateko zerbitzu hizkuntzan, 4 helburu, ez da dekretuari lotutako 4 helburu. Ziurtagirien eskema egokitu bezeroen aukerak indartzeko. Badakizu guk bikain ziurtagiria daukagula, 3 ziurtagiri mota, eta berrikuspen bat egin behar zaio horri guztiari. Ez dakigu oinarrizko
bikain horretara heltzeko bide horretan beste zeozer egin daiteken, beraz, bikain, berrikusi, berregokitu, eta bai euskarari, ziurtagiriari ere, balioa eman, eta osagarritasun hori, eta aztertu, zein esan daitekeen. Bezeroen eskubideak jakinarazi, bezeroak aldundu behar dugu. Ikerlan guztietan eta azterlan guztietan ateratzen da, eskaria txikia da. Horretan ere entrenatu behar dugu, herritarra. Entrenatu, bai kanpainen bitartez, eta bai era guztietako programen bitartez. Eta elebide zerbitzua ere, orkesak eta ipintzeko zerbitzua ere, sendotu eta horren inguruko kanpainak egin. Saltokien eta zerbitzu enpresekin lan egiteko foroak sustatu. Eta da, antzeko eskema, ez da? Apur bat entidade finantzieroekin eta merkataritzako marka handiekin daukagun eredu hori joan zabaltzen. Egia esan oso ondo errotuta eta elkartuta ditugu, saltoki txikiak ere, elkarteak eta hainbat hor multzo ditugu, lan egin alizateko era egituratu batean, eta hori da helburua. Euki, denak bakoitza bere sektoreko talde horiek lanean. Bezeroen eskubideen zaintzarako tresnak indartu beste erakundeekin. Hemen Euskararen erabilera eta ezagutza zabaltzeko kompetentzia danok daukagu, erakunde guztiak ditugu, eta koordinazio hori askoz gehiago hobetu behar da, eta lan egin kasu honetan eskubideen zaintzan, ez da? Bezeroen eskubideen zaintzan. Elebide utzi barik jarri behar ditugu martxan, hurbileneko erakundeetan ere zaintza hau egingo duten prozedurak edo zerbitzuak. Kompetentzia komunikatiboa da, hirugarren arlo hori. Eta dekretuari lotutakoa da beste helburu hau. Bezeroen aurrean lan egiten duten langileen euskara gaitasuna hobetu programa egokituekin. Esan dut lehen eta esan du sailburuak. Gizartearen erdiak ez daki euskeraz. Sektore hauetako, eremu sozioekonomikoko, sektore askotako langileen ezaugarriak eta adinaren gaitik ez da posible gure euskaltegietako eta gure ikaskuntza prozesu ofizialetarako bidea edo bidera horrek eroatea. Beraz, beste estrategia bat behar dugu. Gu hurbildu behar gara, beraien lantokietara, eta gaur egungo tresnak erabiliz. Aplikazioak, mugikorrerako aplikazioak, eta jarri helburu egingarriak. Ez dugu behar bebia edo ze bata egiaztatu behar duten programak, edo hori erraztuko duten programak. Programa egokituak eta tokian tokiko behar izanei lotutako baliabideak eskaini. Denbora askotaz, komoten dabelako, esaterako saltokietan, eta mugikorrarekin hartatu daitekelako eta hori lortu daitekelako. Laugarren arloa, gizartearen aktibazioa. Hiru helburu dekretuari lotutakoak, lehenengo euskarazko zerbitzuen eskaera sustatzeko sentiberatze kanpainak bideratu, jarraitu behar dugu lanean horretan. Egia da, herritarrentzako nekeza dela, ez daukagu ohiturarik, eta hor ohiturak eta aldatzeko behar duzu laguntza bat, behar duzu animo bat, behar da motivazio bat, eta behar da alegin kolektibo bat egingo dugunaren ideia hori txertatu eta zabaltzea. Horretan lan egin behar dugu. Sektore arteko foroak bultzatu, aktibazioa lortzeko, lantaldeak eta eratu, hau lortu ahal izateko, baita Euskaraldia da gizartearen aktibazioa lortzeko beste ekintzetako bat, eta hor ikusi da, ariketa sozial olako masibo bat egiten danean, eta gero beste pausu bat eta eskatzen danean ariguneak eta sortzeko, hor ikusi da, 25.000 arigune lortu ditugu, pandemia garai hauetan. Hori oso importantea da, horrek esan nahi du, jenteak, taldeka egindako ariketa bat eta proposatzen danean gehiago animatzen dela, eta 25.000 atera dira. Hori da bidea, sakondu behar den bide horretan, eta enpresa eta puntako markekin akordioak lortu aktibazioa bultzatzeko. Hau oso garrantzitsua da. Azkenean, gure gizartean marka batzuk eta oso indarra handia daukate, eta hemen gainera oso aukera ona daukagu, modan dauden markak eta egunero erabiltzen ditugun marka
hoietan lanean ari diren langileen ezaugarriak oso guretzako positiboak direlako. Bat, gazteak direlako, eta gazteak izan ezkero eta gainera bertakoak euskaldunak direlako, eta adibide bat jartzearren, Decathlonek egin duen bidea. Decathlonek askoz bere bide errazagoa egin dezake, normalean lanean ari direna direlako kirolariak, euskaldunak, eta hor errazago egiten da, ezta? Edo beste marka handi batzuk ere, izenik ez dut esango, baina oso egoera ona daukienak eta gizartean izen bat eta prestigioa dutenak. Hoiekin aukera daukagu, akordioak eta lortu ahal izateko, eta palanka lanak eta egiten dituztela argi daukagu. Orduan, ez da lehenengoa, baina jarraituko dugu hoiek egiten. Eta 5. arloa eta azkena lan hizkuntza, ez da? Honetan ere aurrera egiteko modua badaukagu, arlo askotan, eta dekretuari lotutako helburua izango litzake, aitorpen eta ziurtagirien eskema indartu eta zabaldu, ez? Enpresa batek edo edozein sektoreko elkarte batek egiten duenean alegin bat nahi izaten du aitortza bat izatea, eta hor pentsatu behar dugu, bikainetik aparte eta ze aitortza eta zer egin daiteken, esateko eta ze gizarte ekarpen egin duen, ez da? Zau gizarte ekarpen bat da, eta hori da guk azaldu nahi dieguna eta berneratu behar dutena. Gizartearekin badauketela erantzukizun bat eta hizkuntzaren arloan ere egin dezaketela. Eta gainera frogatuta dago, euskera planak eta dituzten enpresetan, azkenean hor batzordeetan eta egiten diren mugimendu horiek eta sortzen den giroa, ona izaten dela enpresaren gainerako kontuetarako ere. Dana da bentaja. Hori saldu beharra daukagu eta egiten duenari aitortu eta beraiek ere izatea zeo zer frogatzeko alegin horretan buru belarri da bezala gainera momentu txarra hauetan askoz gehiago. Holan geratuko litzateke, aginte taula hori 5 arlo horiek identifikatuta eta berdez, orain azaldu ditudan helburu horiek, dekretuari lotutako helburu horiek izango litzateke. Beraz, lanean ari gara, kriston aukera dago hemen, naiz eta eremu zaila izan, eta dinamika honetan jarraituz gero, probatuta ditugun pilotaje honek zabalduz gero, aukerak daude, hau guztia garatu ahal izateko eta biherredotzi kontsumitzaileen eta erabiltzaileen hizkuntza eskubideen inguruko ebaluaketa egiten dugunean, seguruenik askoz bedatu hobeak lortuko ditugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Irendo Baran, mikrofono hartzea ere aztu baitzait. Ohar bat, lehen aztu baitzait hori ere aditzera ematea entzuleok, baituzue aukerak galderak egiteko. Beraz, idazten badizkiguzue, gero guk izlariei eskuratuko izkiegu eta saiatuko gara era horretara gutxinez joan etorri hori ere bideratzen. Nik miren galdera bat egin nahi nizuke, bistan da, eremu sozioekonomikoan eta eremu pribatuan, Euskararen egoera ez dela berdina, badira sektore batzuk noiz askozaz aurreratuago azaltzen diren, eta badira beste batzuk atzeratusiago azaltzen direnak, eta gainera bezeroekiko hartu eman horretan, badira gainera atzeratusiago dauden sektore batzuk garrantzitsua direnak. Beraz, pentsatzen dut zuek jarraibideak edo aurrera bideak behintzat proposatu dituzuenean, testu inguru hori ere aintzakotzat hartu duzuela. Bai, gure helburua da sektore guztietara heltzea, ezta? Gainera, ikusi dugu posible dela eta frogatu dana esaterako euskaraldiarekin, merkataritzako saltoki txiki askotan, frogatu dana da, ez dela kriston gaitasunik behar euskaraz, ezta? Egunean bezeroak hartatzeko euskaraz. Hor, gu personalki, nik bizi izan dut, ezta? Nire herrian, nik farmazira joan naiteke orain, farmazi bardinera, lehenengo edizioa, euskaraldiaren lehenengo edizioa egin zanetik, farmazi bardinera noa, eta frutadendara, eta klas hor aldaketa eginda, ezta?
Hor aldaketa egin da, olako ariketa sozial bat egin ostean. Eta zergaitik egin da aldaketa? Ikusi dutelako, saltoki txikietako jabeek eta langileek ikusi dutelako balio bat dela, euskararena, balio bat da. Eta bide hori jorratu nahi dugu, esaterako saltokietan, enpresetan ere, baina, kalitatea, hurbiltasuna, hizkuntza. Hau da, zuk bezeroa fidelizatzeko behar duzu hizkuntza. Eta konturatu dira, ez da? Zergaitik, euskaraldiarekin ere, herritarrak aldundu garelako. Ikusi dugunean, txapa, tal, eta kartela aldundu garelako. Eta horrek ez dauka atzera bueltarik. Orduan, guk ikusi duguna da, posible dela, bai alako aktibazio programa jartzen direnean martxan, baina beharrezkoak direla foro horiek, eta jente honek laguntza behar duela, laguntza behar du. Oso erdalduna da, sektorea holan oroar, kenduta entitate finantzieroak horregaitik, doaz askoz bere aurreratuagoak, beraien langileen ezaugarriak zeintzuk diren kontuan hartuta, ikasketadunak, euskaraz ikasitakoak, horrei beste gauza bat eskatu behar zaie, horiei beste abiadura bat eskatu behar zaie. Baina beste egoera baten dauden, saltoki handiekin daukagun problema, nahi dute aurrera egin. Baina, kutsazainak eta kontratatzeko orduan, zein da horien gaitasuna, horrez dira gazteak, euskaldunak, eredukoak, ez da? Eta horiei laguntza eman behar zaie. Eta hori izan da gure autua, lagundu bide hori egiten, eta helburu egingarria jarri, eta emon baliabideak, gaitasun minimo bat, eta beraien lana euskeraz egin alizateko minimo horiek bermatu, eta alik eta modurik errezenean. Horregaitik lehen aipatu ditudan foroen garrantzia. Guk hartu behar dugu sektore hori guztia, eta dekretu horren eraginpean dagoen sektoreak batu eta sektoreka hilean kontrolatu. Eta alkarri begira dagoz, orduan batek egiten duena, saltoki batek egiten duena, besteak ere. Batek esaten badu hemengo produktua kalidadezkoa da, eta besteak hizkuntza bere importantea, hizkuntza bere importantea da, baina laguntza behar dute. Laguntza behar dute, eta oso importantea da, lidergoak erakunde batek eroatea, edo erakundeek eroatea. Jaurlaritza badago foro horietan, eta zerbitzu tekniko batekin, gainera, aholkularitza batekin eta era serio baten lanean, pila jartzen dituzte. Beste era bateko erantzuna da. Eta hori da lortu behar duguna. Eta hori entrenatu eskero sektore osoan, eta foro horiek martxan jarri eskero, nik esperantza daukat horre aurrera handiak egingo ditugula, aurrerapen handiak egingo direla, eta alduntzearekin batera, eta herritarren alduntzearekin batera lerrokatuta badoa, hori da behar dana. Alduntzea, eskaria, porque ikerketa guztietan eskaria txikia dela esaten da, ezta? Eskaria handitu egin behar da, eta sektore horrek seguru, edo zati handi batek erantzungo duela. Orduan, elkarlana, lan serioa, foroen arteko egiturak eta potente bat, ziurtagiriak eta aitortza. Eta gero torriko dira gerokoak, eta seguru nago aurrera ingo dugula dekretuaren betearazpenen. Azken galdera bat, hurrengo saioari bidea eman aurretik, aipatu duzu saretzearen beharra, eta hor badago alde batetik Eusko Jaurlaritza, foru aldundiak, gero mankomunitateetan badira euskal zerbitzuak eta udaletan ere bai. Bizka nola aurreikusita dago ekimena, oro hartzailea izan dadin eta alde diferentetatik alako koordinazio jardun bat bintzat bideratu alizateko. Bueno, osagarritasuna eta adostea, osagarritasuna behar da, kontuan hartuta udalek ere 2016ko udalaren legearen ostean kompetentzia osoak dituztela, euskaren ezagutza eta erabilera sustatzeko, eta errespetua, ez da, merkataritzan eta esparru honetan, urte asko daramatzate udalek eta mankomunitateak lan egiten. Eta gainera oso programa egokiekin, beraiek inok baino hobeto ezagutzen dituztelako, ez da? Beraien herriak, beraien merkataritza eta saltokien eta ostalaritzaren ezaugarriak, eta oso programa eraginkorrak izan dira, leku askotan, eta horre egin behar duguna da praktiken elkartrukaketa bat, eta gero egin behar duguna da beraiekin ondo adostu zer dan importantea jaurlaritzatik egitea, ez da? Hor beraiekin hitz egiten dugunean, esaterako oso argi ikusi zuten kanpaina potenteak egin behar direla EAE osorako. Hau da, mezuak eraginkorrak izateko, izan behar dela gauza bat, masiboa
erabilitalik eta, beraiek ez daukate, aukera hori askotan, eta izan behar dela gauza bat adostua, baina mezuak etorri daitezela goitik, ez da? Baina gero foroak eta halako dimentsio dun, foroak eta kudeatzeko udalek edo foru aldundiak ez daukate, ez daukate baliabiderik, ez daukate behar bada gaitasun hori egin ahal izateko eta ez dagokie beraiei, ez? Hori guk hartu behar dugu, eta argi dago, foro guztien kudeaketa guk hartu behar dugu, eta gero utzi beraiei tokian tokiko, desberdinak direlako tokian tokiko programak egiten. Baina beti akobaren bitartez eta erakunde guztiak batzen garen batzorde horretatik koordinatu zer egingo duen batek, zer egingo duen besteak, eta elkarri eman ondo atera diren praktikak, ondo atera diren programak, eta gero goitik euskaraldia, aktibazioa, kanpaina handiak, eta hori beharrezkoa da, adostasuna, eta elkarrekin ondo identifikatu zer egingo duen bakoitzak. Eskerrik asko, Miren Dobaran. Igaz, Bilboko Merkataritza Ganbaran egin genuen jardunaldian, Nafarroko gobernuak aurrera begira zituen asmoak azaldu zituen, eta orain gogonetan Euskararen erakunde publikoak aurrera begira dituen asmoak, egoerak eta horri buruzko argibideak eskeniko dizkigu, eta beraz hurrengo saioari hasiera emango diogu, Batxitxuko Koios, Jagon sailburua. Bai, mila esker. Beraz, bigarren islaria Joseba Eremundegi izanen da. Joseba Eremundegi ezagutzen dugu, Euskaltzaindian, iaz, adibidez, jadanik, hogei eta laugarren Jagon jardunaldian, Bilbon, arlo sozioekonomikoa Euskararen bizi beritzean deitzen zenean, Euskararen erakunde publikoaren izenean mintzatzera etorri zen. Geroztik, aurten kargu berri batzuk eskuratu ditu Josebak, Baionako hiriko zinegotzi eta Euskal Hirigune elkargoko kontseilari gisa. Baionan, politika publikoen ebaluazioaz eta prospektibaz arduratzen da, eta Euskal Elkargoan mugaz gaindiko Europako eta nazioarteko harremanen arduraduna da. Baina orain, egungo ikergaiari buruz, Ipar Eskualerian entitate pribatuekin hizkuntza politikaz mintzatuko zaigu, Euskararen erakunde publikoaren ikuspegia azalduz. Ez baitzen etortzen ahal, Josebak bere hitzaldia grabatu du, eta orain soginen dugu bere grabazioari. Egunon guztiei, eta mila esker Euskaltzaindiari eta gainerateko antolatzaile guztiei, aurten ere Euskararen erakunde publikoa Jagon jardunaldietara gomitatu izanagatik. Mila esker. Eskerrak ere jardunaldi hauetan parte hartzen duzuenei, izan Donostian, zaudeten islariei, edo bertan izaterik ez duzuen entzuleei, mila esker denei, laburra izanen den hitzartze hau entzuteagatik. Hasi aintzin, barkamena galdetu nahi nizkieke antolakuntzan buru belarri aritu diren lagunei, badakit lan handia egin dutela, barkamenak azken momentura arte aurre ikusten genuelako Donostiarat etortzea, eta hitzartze hau bertan egitea, baina COVID-19 eragindako osasun krisiak ekarri dituen neurri zorrotzek oztopatu dute gu Donostiarat etortzeko aukera. Beraz, barkatu Iboni, azken momentuan pixka bat inposatu izanagatik
aintzinetik grabatutako bideoz aritu behar izatea. Jardunaldi hauetan galdetu diguzue aipatzea euskarazko zerbitzuak entitate pribatuetan nola ematen zaizkien hiztun elea aniztunei. Proposatzen dizuet aurkezpen bat egitea hiru zatitan. Alde batetik, nahiz eta beti gauza bera errepikatzen ari garen hegoaldera joaten garenean, proposatzen dizuet aurkeztea nola antolatua den hizkuntza politika Ipar Euskal Herrian. Ezen, nahiz eta beti errepikatzen ari garen, beti eskatzen digute oroitaraztea edo azaltzea antolakuntza nolakoa den. Bestetik, orokorki aipatuko dizkizuet euskarazko zerbitzuak eskaintzeko egin eta egiten diren lanak eta ekintzak zein izan diren eta zein diren. Eta azkenik, bereziki eremu pribatuari begira ze erronka ditugun aipatuko dizuet. Hasteko hizkuntza politika nola antolatua den Ipar Euskal Herrian. Lehenik, erran behar da, botere publiko guztiek erabaki dutela euskararen erakunde publikoan izatea. Euskararen erakunde publikoa da Euskal Elkargoak, Pirinio Atlantikoetako departamentuak, Akitania Berriako eskualdeak eta estatuak osatzen duten erakunde publiko bat. 2004an sortu zena eta pixkanaka hizkuntza politika bat eraiki duena Ipar Euskal Herrian. 2017an dakizuen bezala aldaketa bat izan zen, aldaketa handi bat, Euskal Elkargoa sortu zelako. Eta Euskal Elkargoa sortzean lanak, hizkuntza politikan bereziki, berriz artikulatu ziren Euskararen erakunde publikoarekin eta gainerateko Euskararen erakunde publikoko kideekin. Erabaki da, kide bakoitzak ardura hartzea bere kompetentzietan, bere gaitasunetan, bere politiketan, hizkuntza politika txertatzeko. Eta beraz, kide bakoitzak, elkargoak, Pirinio Atlantikoetako departamentuak, eskualdeak, beren politiketan, hizkuntza politika txertatzeko ardura dute. Euskararen erakunde publikoak ahatik bere gain hartu ditu edo ditu denen eskumen partekatuak, hainbat kideren artean partekatuak diren eskumenak, edo inoren gain ez diren eskumenak. Eta bestetik lan egiten du ere estatuarekin euskarazko irakaskuntza garatzen 3 sailetan, publikoan, pribatuan, giristinuan eta ikastoletan. Beraz, 2004an sortu zela erran dut eta bere eginkizuna du euskararen aldeko hizkuntza politika adostu bat sortzea, definitzea eta obratzea eta horretarako behar den dirua eta behar diren baliabideak mobilizatzea. 2004an sortu bazen, 2006an bozkatu zen hizkuntza politika proiektu bat, 2 zutaberen gainean eraikia, euskararen transmisioa eta euskararen erabilpena. 15 urtez, 16 urtez, ohartzen da euskararen irakaskuntzak pausua handia egin duela entzinat. 2004an lehen mailako eskolen 40%ak eskaintzen zuen irakaskuntza elebiduna. Gaur egun iaia 70%ak eskaintzen du irakaskuntza hori.
ikasleen kopurua, elebidunean eskolatuak diren ikasleen kopurua ere nabarmen hazi da. Eta hori gertatu da irakaskuntza mailan egin den sustapen lanagatik, 3 sareetan. Lan horrek guztiak erakutsi digu, eta hori danik errepikatua da, erakusten ditu ondorioak. Eta 2016ko inkesta soziolinguistikoan ageri da gazten artean euskal hiztunen edo euskaldunen kopurua goiti gaki dela, hazten dela. Eta lehen aldikotz hiztunen kopurua egonkortu egin dela, ez dela gehiago jausten. Izan ere, ordura arte, jautsiera balore absolutuetan, kopuruetan, etzen egonkortu. Eta 2016an lehen aldikotz egonkortu da, eta proportzioan, portzentaietan aldiz, oraindik jausten da, eta suposatzen da, oraindik segituko duela jausten. Baina kopurua, espero dugu kopurua ondoko inkesta soziolinguistikoan, laster abiatu beharko duenean, igo eginen dela. Gaur egun Ipar Euskal Herrian baditugu 50.000 euskaldun, eta osatzen dute horiek biztanleri osoaren 20%. Hori ez gain, bada 23.000 elebidun hartzaile, eta horiek dira 9%. Eta gehiengo absolutua ez euskaldunez osatua da. 70% ez baita euskalduna. Orduan, gure jarduna hortan kokatzen da, testuinguru hortan kokatzen da, eta erronka dugu euskararen transmisioa segitzea, ezinbestekoa baitugu, eta ez baita beti erresa, azken hilabete eta asteetako aktualitateek erakutsi dute, lan egin bertzela sail hortan, bai irakaskuntzaren eskaintza garatzen, eta bai kalitatea eta osoki euskaraz ematen den eskola garatzea ere. Baina horren ondoan, eta hori ere inkesta soziolinguistikoak erakusten du, erronka handia dugu euskararen erabilpena garatzea, eta bereziki gazten artean, zigarri apala baita, bereziki gaitasunari begira, eta bide hortan euskarazko zerbitzuak garatzea ezinbestekoa dugu, euskarari bizitza sozialan ikusgarritasun bat eta erabiltzeko lekuak sortzeko. EEP 2012an hasi zen sail hori lantzen, eta bere esku hartzea indartzen euskararen erabilpen politiketan, eta bereziki bizitza sozialan ari diren eragileetan, alor sozioekonomikoan, baina baita ere herriko etxeetan, jendeak bere eguneroko bizian euskara erabiltzeko guneak sortzeko. Joan den urtean, oroitarazi nuen, zelan egin ginuen alor sozioekonomikoan sail hortan, eragile nagusiekin dugun estrategia, saltegi ertainekin eramaten dugun estrategia, euskal monetarekin duguna ere, eta ekintza horiek parte hartzen dute euskarazko zerbitzuak sortzean, baina ez bakarrik, sail publikoan, euskararen erakunde publikoak
2013an abiatu zuen dispositibo bat herriko etxeetan euskarazko zerbitzuak sortzeko. Gaur egun dispositibo hori hobekuntza kontratuak deitzen ditugu, herriko etxeekin izenpetzen ditugun hitzarmenak. Gaur egun dispositibo hori elkargoak ere ematen du. Baina izan zen lehen aldikotz molde egituratu batean eta molde berean hainbat, antolatuan hainbat herriko etxeetan, sustatu zen euskarazko zerbitzuak populazioari eskaintzeko dispositibo bat. Orotara, 15 bat herriko etxek izenpetu zuten edo dute hobekuntza kontratu bat, lehen Euskararen Erakunde Publikoarekin eta orain Euskal Elkargoarekin. Haien zerbitzu estrategikoetan euskarazko dokumentu eta euskarriak garatzeko eta denbora berean euskarazko gaitasun bat garatzeko. Eta hori bi moldez egiten da, formakuntza garatuz eta dokumentu eta euskarriak itzuliz. Metodologiaren aldetik, eta hori oso ohikoa eta iparraldean menon garatuagoa da hegoaldean, baina herriko etxe horien diagnostiko bat egiten da. Eta diagnostiko horren arabera hautatzen dira zerbitzu estrategiko batzuk euskararen erabilpenaren ikuspegitik. Eta horien hautatzeko ikusten da zein diren publiko gehien errezibitzen duten zerbitzuak alde batetik, eta nun den hizkuntza gaitasuna, nun badiren euskaldunak. Eta irizpide horien arabera erabakitzen da zerbitzu batean edo bestean plan berezi bat egitea, langileei euskarazko formakuntza eta trebakuntza eskaintzea eta haien lan tresnak eta dokumentuak euskaratzea. Bi elementu horiek betan sustatzen dira, ikusi argi baita euskara ikasten dutenek behar dituztela ere euskara erabiltzeko tresnak eta laguntzak. Dispositibo hori garatu zuen Euskararen Erakunde Publikoak eta 2018an Euskal Elkargoari pasa zion. Eta gaur egun Euskal Elkargoak segitzen du dispositibo horrekin eta segitzen du euskarazko zerbitzuak garatzen herriko etxeetan. Denbora berean, Euskararen Erakunde Publikoak segitzen du lan hori egiten erakile pribatu eta parapublikoekin. Adibidez, eta hortan lan handia eginda osasun sailean. Donapaleuko ospitalearekin, Baionako ospitalearekin, eta Belarra klinikarekin, eta osasun etxe nagusienekin. Logika berarekin, lehenetsiz, zein diren hitzarmen bidez, hitzarmenak eginez, eta desmartxa berarekin lehenetsiz, zein diren langile garrantzitsuenak eskualaren erabilpenaren aldetik, orduan zaintza mailan asko izan daitezke, gehienak harremanetan baitira publikoarekin, baina lehenetsiz agian publiko batzuk haurrak, gazteak edo adinekoak erietxeen arabera estrategia desberdinak hautatzen dira, usirik ere nundiren indargunean, nundiren euskaldunak, eta denbora berean euskarazko tresnak eskainiz. Sail hortan ohartzen gara lan bat egin dela, lan hori berpiztu behar da
eta urrunago eraman behar da, baina jadanik ohartzen gara gero eta galde espontaneoak ditugula mediku edo sendagile erizainen partetik euskarazko tresnak edo medikuntza tresnak euskaratzen laguntzeko eta lan tresnak eskaintzeko euskaraz. Horrek erakusten du badela lan horietan gero eta euskaldun gehiago eta beraz gero eta euskarazko zerbitzu gehiago eta eskatzen dutela ere laguntza bat haien lan tresnak euskaratzeko. Ikusten dut denbora aintzin doala, orduan saiatuko naiz laburtzen. Lan bertsuak eramaiten ditugu publiko supermerkatuetan eta olako erakunde pribatuetan, saltegietan, eta publikoari begira diren, publiko anitz errezibitzen duten eragile eta erakundeetan. Prozesua metodoaren aldetik beti berdintsua da. Harreman ofizial bat lotzen da eragileekin, Euskararen erakunde publikoko presidenteak izenpetu eskutitza gehienetan, hitzordu politikoa antolatzen da, aurkezteko hizkuntza politikaren erronkak eta zer egin behar luketen euskara sustatzeko haien enpresetan. Eta gero egoeraren azterketa partekatu batean oinarrituz neurri sorta bat adosten da eta sustatzen da erakunde horien baitan. Eta euskararen erakunde publikoak laguntza teknikoa ekartzen du. Eta beti lehenetsiz euskarazko zerbitzua eskaintzea eta beraz horretarako tokiak lehenetsiz eragile horien baitan. Estrategia bertsua eramaiten dugu saltegi ertainei buruz eta baditugu beste dispositiboak. Adibidez, joan den urtean aipatu nuen Euskal Monetarekin egiten genuen lana, saltegien hizkuntza paisaia euskalduntzeko, baina Euskal Monetak lan egiten du ere AEK-arekin, euskaraz ez dakiten saltegiei oinarrizko formakuntza bat eskaintzeko eta bederen hizkuntzaren oinarriak transmititzeko, gero xede batekin formakuntza horiek jasotzen dituzten saltegietako langileei edo arduradunei gogoa piztea euskara haien baitaik ikas dezaten. Hala beraz, zer egiten den gaur egun eskorazko zerbitzuak garatzeko, aipatu behar da ere beren baitaik ari direla beste eragile batzuk iparraldean, izan Euskarari, Euskal Moneta, erabil kolektiboak ere lan egiten du erabilpen sailean orokorkiago, eta Gogaide enpresa ere bada euskararen sustapenean aritzen dena arlo pribatua. Orduan gaur zertan gara. Gaur egun eskualaldiak agerian eman du edo publikoari agertarazi dio euskararen eskaintza ikustaraztea eta formatuak diren euskara ikasi duten edo euskaldunak diren saltegietan euskara erabiltzeko tresnak behar direla, alde batetik ikusgarriago egiteko
egiteko euskaraz mintzatzeko aukera eta euskarazko zerbitzua ikusgarriago bilakatzeko eta denbora berean sare bat sortzeko eta jendea ohar dadin zerbitzu horiek existitzen direla eta ez direla bat bakarrik, baina andana bat direla. Hartu garelako hainbat tokitan, hainbat erakunde pribatutan, enpresetan, jendeak badakiela euskara, baina ez dela ausartzen, ez dela menturatzen erabiltzea. Eta nik uste dut gure erronka etorkizunean dela segitzea gure egiten dugun lana euskarazko zerbitzuak garatzeko, formakuntza profesionala garatzea sail hortan, eta begiratzen dugu hurbildik hor hegoaldean zer egiten den, baina baita ere Frantziako estatuetako beste tokiko hizkuntzetan, zaila baita erakunde komertzio batean, saltegi batean, euskarazko formakuntza egiteko gogoa piztea, pizuak baitira, batzuen lan denbora kontuan hartuz, eta denda bat bakarrik kudatzen duen pertsona batek ez duelako momentuz gaur egun errestasunik eskuarazko edo gainerateko formakuntzak segitzeko. Eta beraz, behar ditugu segitu indar horiek, hizkuntza paisaia, lan tresnak eta gaitasuna sustatzeko, baina hortaz aparte behar dugu sustatu erabiltzaileen laguntzarekin eta bertan sartuz ere entitateak euskaraz aritzeko guneak edo momentuak sortzea, eta uste dut hortako arigune kontzeptua interesgarria dela, berbada merezi du hobeki lantzea, baina olako ariguneak bezalako tokiak garatu behar ditugu euskaralitik kanpo ere, eta behar dugu seinalatu erabiltzaileari nun den eskuarazko zerbitzua eta lagundu beraz eskuarazko zerbitzu hori sustatzen. Hala, ikusi dut denbora joaten dela aintzina, uste baino fiteago, orduan saiatu naiz laburtzen, seguraski gauza batzuk huts egin ditut, erran nahi nuenaren erdia ere ez baitut erran, baina hala da etorkizuneko erronkak nire ustez horiek dira. Ara, beraz, mil esker entzun duzuen hoi, eta segi ongi jardunaldi horietan. Egunon guztioi, hurrengo hitzaldiaren hizlariak aurkeztuko dizkizuet. Biak datoz Eusko Jaurlaritzatik, hizkuntza politikarako sailburuordetzatik hain zuzen, biak emakumeak, biak filologoak, biak irakaskuntza munduan aritutakoak, eta azken bolada honetan biak lankide eta arduradun. Josune Zabala, arduradun politikoa dugu, hizkuntza ikerketa eta koordinaziorako zuzendaria 2017tik, eta Edurne Pérez de San Román, arduradun teknikoa. Zuzendaritza horretako entitate pribatuetan euskara planak sustatzeko zerbitzuaren arduraduna, 2018tik ona. Esan beharra dago, Edurne zerbitzu horretan 2008tik ordura arte teknikari lanetan ere ibilitakoa dela. Biek, Euskal Autonomia Erkidegoko kontsumitzaileen eta erabiltzaileen hizkuntza eskubidei buruzko dekretuaren bilakaeraz jardungo dute. Euren hitzaldian, 2008an indarrean sortu zen dekretuaren oinarri juridikoa aipatuko digute, dekretuak duen eragin esparrua, Eusko Jaurlaritzak jarri dituen bitarteko eta neurriak,
dekretuak izan duen betetze maila hobetze aldera gauzatu diren ekimenak, eta hemendik aurrera epe laburrean ezarri diren erronkak ere aipatuko dizkigute. Beraz, Edurne eta Josune, edo Josune eta Edurne, aukeratu duzuen urrenkeraren arabera, hitza zuena da. Eskerrik asko Edurne, aurkezpenagatik, eta egun on guztioi. Bueno, Edurnek esan duen bezala, gaur izpide 2008ko dekretu hau daukagu, ez da, eskuartean. Orduan, esan duzun bezala, gaur hori, zoru juridikoa zein den, eragin esparrua, aurkezpenean, ja esan duzu zer komentatuko dugun, saiatuko gara laburtzen, izan gai asko daude hemen. Hau da, hori Jaurlaritzaren ikuspegitik edo daukagun nolabaiteko laburpena guztiarena edo egiten saiatu garena. Bueno, zoru juridikoa laburra aipatzeko horre 3 lege daude horren oinarrian, funtsean, besteak beste, baina potenteenak horiek dira, eta lehenengoa da 1979ko autonomia estatutua. Eta 1982ko Euskararen legea, bi horiek esaten dute Euskara, gaztelania bezala, hizkuntza ofiziala dela. Orduan, horren erabilera sustatu egin behar dela, eta hori erabilera sustatzea herri agintei dagokiela. Orduan, nolabait, hori bere bete beharren artean sartzen da, erabilera hori sustatzea. Orduan, hori erabili behar da, edo sustatu behar da, ahoz eta idatziz. Horretarako beharrezkoak diren neurriak eta bitartekoa jarri behar ditu administrazioak, kasu honetan Eusko Jaurlaritzak. Sustatu behar du, adibidez, 1982ko legeak esaten zuen, merkataritzan, errotulazioan eta hizkuntza paisaian erabilera sustatu egin behar zela, holako zeak zertu behar zirela. Eta gero 2003an, 2003ko kontsumitzaile eta erabiltzaileen estatutuak, lege horrek esaten zuen, herritarrek eskubidea daukatela zerbitzua eta produktua jaso aurretik, edo jaso bitartean, horren inguruko informazioa ere, euskaraz jasotzeko. Orduan, horren erabilera sustatzeko, sustatzea Eusko Jaurlaritzari dagokio, administrazioari dagokio. Eta EAEn kokatuta dauden enpresekin ere, izandako harremanetan eskubidea dauka herritarrak euskara erabiltzeko. Euskara ere ofiziala delako. Orduan, hori nola egin behar zen zehazteko, jartzen zuen lege horrek kontsumitzaile eta erabiltzaileen estatutuak dekretu baten bidez garatu behar zela. Dekretu bat atera behar zuela horretarako, hori guztia arautzeko eta hori egin behar zela modu progresiboan eta malguan. Orduan, dekretu hori, 2003koa dela esan dugu estatutu hori, 2008an atera zuen Jaurlaritzak dekretua. Hizkuntza eskubide horiek erabiltzaile eta kontsumitzaileen hizkuntza eskubideak garatzen edo arautzen zituen dekretua 2008an atera zuten, eskumena zuten bi sailen arteko lanaren ondorioz. Horretan, industria, merkataritza eta turismo sailak batetik eta kultura sailak bestetik, merkataritza eta horren ardura zeukan batak bestearena, hizkuntza politikarena, eta gizarteko hainbat eragileren ekarpenak ere jaso ziren eta hartu ziren kontuan, orduan ere.
dekretuaren helburua berez hori da, hizkuntza eskubideak aitortzea eta bermatzea. Eta administrazioari dagokio horiek bermatzea, horiek betetzea eta baita betearaztea ere. Baina betearazi nola, guztiei betearazi ezean, horiek inork bermatzen ez baditu, herritarrak edo kontsumitzaileak eta erabiltzaileak ez ditu bermatuta izango, inork bete beharrik ez baldin badauka. Orduan, horrek suposatzen du batemati betekizun batzuk legez ezarri beharra. Baina guztiei aldi berean eta modu berean ez. Hori jarri behar zen, era progresiboan eta era malguan. Malgutasuna denboran eman zen urtebete eta 4 urte bitarteko epe bat edo emanez. Orduan, sektorearen arabera, igual izan zuten urtebeteko epea, beharrezkoa ziren egokitzapen horiek egiteko, eta beste batzuek berriz, 4 urte bitarteko epea izan zuten legez. Baina, era progresiboan, esan dugu, guztiei batera ez. Orduan lehentasun batzuk markatu ziren, eta enpresa txikiak, establezimendu txikiak eraginetik kanpo geratu ziren, eta estrategikotzat hartu zen, harremana herritar askorekin zuten enpresak. Eta bestalde, enpresen eta establezimenduen tipologia eta kokaguneko errealitate soziolinguistikoa ere kontuan hartu ziren batzuk momentu horretan mintzat dekretutik kanpo uzteko. Lehentasuna emateko, hori, esan duguna. Gune soziolinguistiko euskaldunenetakoak eta harremana herritar askorekin zutenak. Zenolako eskakizunak ezartzen zizkien dekretuaren eraginpeko enpresei? Bereziki, euskararen eta gaztelaniaren erabilera sustatu behar zela, euskararena bereziki, gaztelaniarena egiten zuten da. Ahoz eta idatziz bermatu behar zela hainbat kontutan. Betekizunak ezberdinak ziren batzuentzat eta bestentzat, baina funtsean idatziz izaten ziren seinaleztapenak, errotuluak, kartelak, inprimakiak, katalogoak eta holakoak. Hau da, erabiltzaile edo kontsumitzaileekin harremanena daukasunean informazioa ematerakoan edo zerbitzu ematerakoan ematen zaizkion dokumentu horiek. Ohiko dokumentu horiek euskaraz ere jasotzeko eskubidea daukatelako herritarrek. Hau da, kasu honetan, erabiltzaile edo kontsumitzaile diren pertsonak. Ze pertsona guztio dauzkagu eskubideak, baina kasu batzuetan legez aitortuta dauzkagu eta izaten da rol konkretu batzuetan igual pertsonak gara denok eta momentu batean rol batean gaude eta rol horrek betekizun batzu jartzen dizkigu eta beste rol batean berriz eskubidea daukazu zerbait eskatzeko, ea bermatzen dizuten. Eta bestela, bete ezean urraketa egon daiteke hor. Orduan, idatziz olakoak eta ahoz megafonia bidez ematen diren mezuak edo euskaraz ere eman behar direla, ahoz edo bitarteko telefoniko edo elektronikoan bidez ematen den informazioa euskaraz ere eman behar dela. Horlako betekizunak ziren ezartzen zizkienak. Baina, nori, ze enpresa motari ezartzen zizkion betekizun hauek dekretuak? 3 multzo nagusi daude, horla labur esateko, batetik erakunde publikoak, baina baldin eta zerbitzu edo produktuak zuzenbide pribatuko araubidearen arabera ematen baldin badituzte. Bestetik, legez unibertsalak edo interes orokorrekoak diren zerbitzuak emate dituzten enpresak, horiek dira adibidez komunikazio operadoreak, gas eta energia banaketa arduratzen diren enpresak, trenbide edo errepide bidezko bidaiarien garraioa, garraio erregularra, edo horrelako zerbitzu ematen dutenak. Eta 3. multzoan daude EAen kokatuta dauden da jendeari zerbitzua eman edo produktuak saltzen dizkieten, herritarrei saltzen dizkieten enpresa horiek. Baina baldin eta ezaugarri batzuk betetzen baldituzte. Ezaugarri hauetakoren bat, adibidez. 250 langiletik gorako enpresak baldin badira, bai. Lehen esan dudana, barrolaren arabera batzuetan behartuta zaude ze horretara. Baina
beste rolean, herritarrak erosle edo kontsumitzaile edo erabiltzaile edo bezero, rol horretan, pertsona fisiko bezala, zerbait, zerbitzu bat jaso behar duenean, kasu horretan, batzuetan kosta egiten da ulertzea, hemen eskubidea daukat eskatzeko, ez daukat eskubidea, nire eskubidea urratu egin didate, bueno, gero aipatuko dugu, elebideri buruz hitz egiten dudanean, aipatuko dut nola den hori, baina printzipioz urraketa dagoela esaten da, baldin eta beste entitate hori dekretuaren eraginpekoa baldin bada, eta legez bermatu behar badizu eta bermatzen ez badizu. Bestela, dekretuaren eraginpekoak ez diren enpresa txiki horietan, edo, bermatzen ez badizute, berez ez dago momentuz urraketarik. Orduan, dekretuaren eraginpekoak, orduan, gutxi gora bera, horiek, baina zifratan, edo adierazien baldin badugu zenbat ziren. 2008ko errealitatean, eraginpekoak ziren EAeko 5.000 enpresa inguru, 5.000tik gora. Eta EAtik kanpoko 410, baina EAtik kanpokoak izan arren, bazeuzkaten establezimenduak EAen zerbitzua edo produktuak saltzeko edo. Eta orduan dira dekretuaren eraginpekoak. Enpresa esaten dudanean, esan nahi dut IFZ edo. Eta establezimendutara eramaten baldin badugu hori, errealitatea da hori, 9.000tik gorako kopurua daukagula. Establezimendu batzuek igual IFZ bera dute, orduan enpresa bera da, orduan holako bereizketa egiten da. Bueno, orduan, dekretu hau indarrean jarri zenean, esan dugu, era malguan edo jarri zela martxan, orduan, jaurlaritzari zegokion batetik, hori, holako neurriak ateratzea eta betearaztea, baina horretarako hartutako bidea etzen izan. Hola, bete ezean, zigorrak edo salaketa zehapenak ez, hartu zen bidea laguntzarena izan zen. Lagundu alden moduan, momenturen batean igual asmatu egiten da formularekin, beste batzuetan ez, formula egokiagoak bilatu beharko dira, dudarik gabe emaitzak hobetzeko. Bueno, 2008an dekretu atera zenean, dekretuaren bete beharretara egokitzeko diru laguntza deialdi bat atera zen lehenengo urte horretan, edo hurrengo urtean, 2009an okerrez banago. Esan dugu, dekretua bera bi sailen arteko elkarlanaren ondorioz atera zela, bi sail horien artean adostu zuten diru laguntza deialdi hau ere abian jartzea. Horretarako diru zuzkidura 600.000 eurokoa izan zen. Eta 25 entitatek jo zuten diru laguntza deialdi horretara, lehenengo urtean. 55.000 euroko diru laguntza jaso zuten gehienez ere, eta orduan 25.000 horien artean banatu ziren, hori, ez ziren guztia banatu, baina 556.000 euro inguru edo. Geroztik, momentu horretatik aurrera, bereziki baten batek igual bazeukan lehendik, baina gehienek ez zeukaten ordurarte Euskara planik, eta hainbatek egokitzapenak egin behar zituztenez, hasi ziren ikusten, igual egokiena zela, beraiek ere neurriak hartzea enpresan bertan. Zen nolako neurria, Euskara plan bat abian jartzea, bai horrek dakarren guztiarekin. Hizkuntza politika planteatzen duzulako, hizkuntza irizpideak zehaztu, ekintzak planteatu, aurrekontu bat lotu horri, 2008-2009tik badaude dekretuaren eraginpekoak diren erakundeak eta Euskara plana abian dutenak. Horietako batzuek urtero jarri zaute diru laguntza jasotzen jaurlaritzatik lanitz diru laguntza deialdiaren bidez, Orduan, badaukagu olako enpresa batzuen berri, tartean merkataritzako enpresa daude, baina baita finantza entitateak, edo autobus konpainiak ere, edo gasaren banaketaz arduratzen den erakunderen bat ere etorri izan da, noizbait, edo. Bentsat, hasi ziren batzuk zerbaitetan. 2014an, jaurlaritzak betetze maila jakiteko IKEI enpresari enkargatu zion ikerketa bat, neurketa bat egin zuen, eta hori izan zen, 2008an
2008ko uztailean artera zen dekretua, 4 urteko epea ematen zitzaien, gehienez ere, dekretuaren eraginpeko enpresa batzuei egokitzapen horiek, beharrezkoa ziren egokitzapen horiek egiten joateko, eta urte horretan jakin nahi izan zen, zein zen benetan dekretuaren betetze maila. Horretarako hartu zen dekretuan eraginpeko enpresen artean lagin handi bat eta sektoreka edo egin zitzaien inkesta. Inkesta horretan oinarrituta aterazien datu batzuk eta nahiko esanguratsuak. Hor batetik ikusten zen adibidea jartzeagatik, lehia komertziala zenbat eta handiagoa izan, orduan eta handiagoa dela sentsibilizazioa ere. Lehia dagoen haseetan prest agertzen ziren, beharrezkoak ziren egokitzapenak egiteko, igual lotzen zutelako zerbitzu hori kalitatezkoa izatearekin, edo lehia bereizlea izan zitekeela hori beste lehiakideen gandik edo bereizteko, eta bezeroak edo erabiltzaileak, kontsumitzaileak pozik egoteko, edo haien zerbitzua aukeratzeko, edo orduan kasu horretan bereizlea izan ziteken olako zerbait prest agertzen ziren horiek, eta beste batzuei berriz gehiago kostatzen zitzaien, igual ez ziotelako ikusten balio erantzirik edo horri. Zer, gaur egun egiten dugunetik ze alde egon daiteke, onurarik ateako diogu honi, eta betetzen ez badugu zer, ez holako egon daiteke. Emaitzei behiratu ezkero, ikusiko dugu, orokorrean nahiko betetze maila baxua, atera zela 2014ko txosten honetan. Orduan, betetze maila guztira, batez bestekoa zen, 22%. Baina, sekulako aldea zegoen, bi faktorek eragiten zuten, emaitzen artean, behiratuta batetik sektorei eta bestetik gune soziolinguistiko ezberdinei. Sektorei erreparatu ezkero, sektore jarduera erreparatu ezkero, batzuetan, finantza entitateen kasuan ikusten zen, betetze maila nahiko altua zutela. Kasu hartan, aurrezki kutxek betetze maila altuagoa zeukaten banketxeko, baina gaur egun ja denak dira berekoak, baina hala ere ikusten da, horien artean ere aldeak egon daitezkela, baina finantza entitateena zen, 2014ko neurketa horren arabera, betetze maila altuena zaukana, 50%koa. Gaur egun, lehen Mirenek aipatu bezala, 2015ko urrian sinatu zen haiekin lankidetza hitzarmen bat, eta urtero jarraipena egiten zaio hitzarmen horri, eta badago martxan beste proiektu bat, horien beharrei nolabaiteko erantzuna eman alizateko. Beraien beharrak aztertu, behar komun batzuk egoten direlako, finantza entitate guztiek dauzkatenak, eta elkar hartuta hobeto erantzun gozaiolakoan, horrari gara proiektua aurrera ateratzen. Emaitzarik okerrenak, etxe bizitzen salmentaz eta alokairuaz arduratzen zirenek edo atea zuten momentu hartan. 2ko betetze maila. Baina hor tartean energia enpresak zeuden 7ko betetze mailarekin, merkataritzan ere 6koa, baina hor arakatzen hasizkio hipermerkatuak eta supermerkatuak eta horien artean ere aldeak zeuden, bai? Garraio sektoreak 25ko betetze maila zeukan. Hor, ikusten da, batetik bestera aldea zegoela. Bestalde, gune soziolinguistikoaren arabera ere ikusten ziren aldeak. Hau da, sektore berak, ez zeukan betetze maila berbera, leku batean da beste batean. Gipuzkoan adibidez, betetze maila altuagoa izaten da oro har, Bizkaian eta Araban, baino adibidez Gipuzkoakoa, batez bestekoa 22koa zen, orokorra, eta Bizkaian 13,5koa, eta Araban berriz 7koa, edo 7,4koa. Eta gero, Gipuzkoako gune euskaldunenetan ere, betetze maila igual altuagoa zen, herriren batean igual
80% gorako elebidun kopurua daukaten gune batzuetan, betetze maila igual 71%tik gorakoa zen. Baina hori oso gutxitan gertatu zen. Hor, batez bestekoa esan duguna, nahiko basua. Bueno, orduan, emaitza hauek ikusita, berriz ere neurriak hartu ziren, baliabideak egokiak ziren, ez ziren egokiak, baliabide gehiago jarri behar ziren, hori guztia aztertu zen, eta horren ondorioz, erabaki zen adiaz 2015-2016an berriz ere beste diru laguntza deialdi bat ateratzea, dekretuaren eraginpeko hoiei, edo falta ziren, oraindik egokitu gabe zeuden hoiei aukera emateko diru laguntza publikoa jasotzeko. Horretarako, 500.000 euro jarri ziren, 6 onuradun bakarrik etorri ziren, ikusten dugu ez lehitu asko zera gutxiago, orduan, hor, ikusi zen igual, bestelako beharrak zeuzkatela, eta hortik sartu zen, gero, hitzarmenak sinatzearena, beraiekin, sektorekin hitz egin, eta zenolako beharrak dauzkaten, eta adibidez eskaini zitzaien itzulpen zerbitzu bat, eta hainbat sentsibilizazio, sustapen eta aktibazio ekintza egin dira. Eta gezurra bada ere, adibidez, badaude dekretuaren eraginpekoak direnak, eta horren berri ez daukatenak. Hori jakin dugu adibidez, elebide, lehen aipatu dugu, 2008an sortu zen kontsumitzaile eta erabiltzaileen hizkuntza eskubideak arautzen dituen dekretua, baina horrekin batera, garai beretsuan sortu zituen Jaurlaritzak beste bi tresna potente. Elebide zerbitzua batetik, herritarren hizkuntza eskubideen babesa edo xede duen zerbitzua, eta bestetik bikain ziurtagiria. Ziurtagirien bidea, aitortzak eta laguntzak eta lehenesten dituelako Jaurlaritzak zigorrak eta baino. Dena den, urraketen berri jasotzeko elebide zerbitzua dago 2006tik aurrera martxan, baina 2008an eman zitzaion formalki organo izaera. Elkarlana izaten dute behatokiarekin eta arartekoarekin, urtero jasotako intzidentzien txostena jasotzen dute, eta bertan ikusten da evoluzioa. 2007an 258 kexa jaso ziren, da 2015an gehien, kopuru altuena, 2015an 700, ia 800. Iaz berriz, 200-etik behera. Eta horietatik, 33 bakarri ziren esparru pribatuari zegozkionak. Orduan, gehienak ziren administrazio publikoari dagozkion kexak. Pribatuari dagozkion horietan, zer zela eta jartzen zuten kexa, ze urraketaren berri ematen zuten, edo denak dira urraketak, elebiden herritarrek aukera daukate hezkuntza eskubideen urraketaren salaketa edo egiteko, galderak edo kontsultak egiteko, eta iradokizunak egiteko ere. Gehienak kexak izaten dira, urraketa egon den edo ez den egon, hori da elebideren funtzioa, hori aztertzea, eta egon baldin bada bitartekari lan hori egitea. Dagokion entitateari jakinarazi, urraketa bat egon dela, eta eskatu hori berriro gertaz dadin neurriak hartzeko. Orduan, suposatzen dut hor 2015an edo kopuru handiena, kexa kopuru handiena jasotako urtean, ikusiko zen, bazeudela, hoien artean, jasotako urraketa, salaketa edo hoien artean, bazeudela bikaindun entitateen aurka edo jarritako salaketa horiek. Hau da, batetik, entitate batzuek bazeukaten bikain ziurtagiria, 2008tik, 2015era edo bitartean jasotakoa, baina bestetik elebide zerbitzuak jasotzen zituen herritar edo erabiltzaile edo kontsumitzaileen kexak esanez, entitate honek bikain dauka, baina nire hizkuntza eskubideak urratu egin dizkit. Konprobatu eta bai, egia da. Orduan hor, konpondu beharreko zerbait zegoen. Horrek ondorio bezala ekarri zuen, adibidez, pentsatuta zegoen bikain ziurtagiria berritzea, baina beste gauza batzuen artean, kontuan hartu zen hori. Nolabait, ziurtagiriak gai izan behar zuela,
hizkuntza eskubideak bermatzen zirela edo zehatzeko, frogatzeko edo, hau da, BTS-ean hizkuntza eskubideak urratu ezkero, entitate horrek ez dauka bikain lortzerik printzipioz. Baina hori ez kesengatik, diote, bikaineko ebaluazio prozesuan egin zien hori. Hainbat aldaketa, referentzia marko estandarra aldatu egin zen, lehen 4 ardatz ziren, da orain 2 ardatz dira 2017ko dekretuaren ondorioz, eta 2 ardatz horiek dira zerbitzu hizkuntza eta lan hizkuntza. Zerbitzu hizkuntza da legez enpresek erabiltzaile eta kontsumitzaileei bermatu beharrekoak. Horiek bermatu ezean ez dago ziurtagiria lortzerik. Eta hizkuntza bete behar horiek dauzkate, hemen dekretuaren eraginpekoa dienak, eta erakunde publiko guztiek, adibidez, eta sozietate publikoek, orduan geroztik 2017tik hainbat izan dira ziurtagiria eskatu eta lortu ez duten entitateak. Eta arrazoia batzuetan izaten da gutxieneko puntuazioa ez lortzeagatik, baina beste noizbait izan daiteke horregatik. Horren berri ez da inon ematen, normalean bikain ziurtagirira aurkezten diren entitateen berri ematen denean, izaten da lortutako ziurtagirien berri emateko, ez lortu ez dutenena. Baina haiei balio die behintzat jakiteko zerbait hobetu beharra badaukatela. Hori, legeak eskatu egiten dielako. Eta azkenik hor aipatu dugu, bitxikeria modura edo, amaitzeko, iaz jaurlaritzak ateratako beste dekretu honetan, honek ez die eragiten zuzenean entitate pribatuei publikoi baizik. Euskadiko toki erakundetan hizkuntza ofizialen erabilera instituzionala eta administratiboa normalizatzeari edo dagokio. Zea honek, baina hor, 2. eta 35. artikuluan, aipatzen du adibidez, jabari publikoaren erabilera pribatiboa pribatiboaren erabilera, hori, zagatatzen da horrekin, udalek normalean ordenantza bidez arautzen dutela jabari publikoaren erabilera, erabilera pribatibo hori nola egin behar den. Eta horren adibidea gaur egun oso eguneroko izpide daukagun zea hori, ostalaritzako terrazak, adibidez. Ostalaritzako terrazak, gaur egun ostalaritzan muga handiak eta murrizketa handiak dauzkate, gaur egun, bihartik aurrera itxita egongo dira, baina orain arte, taberna barruan hartzerik ez zegoen, terrazan eta terraza horiek handitzeko baimena eskatzen zuten, batzuek ez zeukatela baimenik, eskatu, ordenantzek baimentzen dute, ez dute baimentzen, teorian, horien erabilera arautzeko udalek edo toki erakundeek ordenantzetan hizkuntza klausulak ere jarri behar dituzte. Hori dio dekretuak. Orduan, behintzat ikusteko, pixkanaka ari dela administrazioa ere pausoak ematen progresibotasun horretan zehatzeko. Hemendik aurrera zer, Josunek kontatuko digu. Egunon guztioi, ezer esaten hasterako, eta nik oso modu laburrean denbora urria daukagulako honen gainean hitz egiteko, arituko naiz, momentu honetan Edurnek esan duen horren guztiaren laburpen eta ondorio gixera ideia batzuk aipatuko ditut, eta horrez gain gustatuko litzaidake aprobetxatzea jardunaldi hauek aste honetan ikerketa bat eskuratu dugu, guk Siodeko hori eskatu genion tokiko merkataritza, ostalaritza eta turismo sektoretara bideratutako euskara planen diagnostikoa, hau eskatu genion egiteko udaberrian, aste honetan iritsi zaigu, jagon jardunaldiekin uste dut oso lotura handia dukala eta zertzelada batzuk ere emango izkitzueto horren inguruan. Orduan, Edurnek esandako horren laburpen modura esan genezake, azken 4 hamarkadetan bilakaera bat egin dugula bai araudiari dagokionez, bai emandako baliabidei dagokionez edo jarri diren neurri dagokionez. 4 hamarkadan bide bat egin da, oraindik asko daukagu egiteko,
Eta araugintza horretan bereziki guretzat praktika ona izan da kultura sailak ez ezik gainerako sailekin batera egin dugun elkarlana. Eta aipatuko nahiko nuke dekretuaren kasuan merkataritza eta turismo sailarekin egin zen lankidetza hori. Eta kasu honetan dekretuari lotuta, baina ikusten dugu gainerako beste araubideetan ere beste sailekin egiten dugunean emaitzak emankorragoak izaten direla. Bereziki, jardunaldietan ari garen eremuari begira, zerbitzu hizkuntzari begira ari gatzaizkio. Erreferentzi marko estandarrean aipatzen den publikoari, erabiltzaileari, kontsumitzaileari begira jarri gatzaizkio, eta hor 2 puntu nagusi guretzat aurrera begira sakondu nahiko genituzkenak, bat, elebideren kexa kopurua nola murriztu den, eta horrek guri maila baten arduratze gaitu, iruditzen zaigulako aztertu beharko genukeela horren arrazoia. Zen horritan den hizkuntza eskubidean arabera edo dekretuak aipatzen duen horren arabera betekizuna badelako edo agian kontsumitzaileen aktibazioa sakondu beharko genukeelako. Badaukagu hor, erronka bat behintzat gutxienez aztertzeko, eta bigarrena ere bada beste ideia bat, gure diru laguntza deialdietan dekretupean dauden erakundeak diru laguntza horretan parte hartu edo proiektuak aurkezteko kopurua murriztu egin zaigu azkeneko bolaran, eta baineko gendukela horren gainean behintzat gogoeta egin. Edurnek aipatu du, dekretuak elementu asko besarkatzen ditu, eta esango nuke erakunde edo entitate oso heterogenoei begira ematen dituela arauak, eta baita ere testuinguru soziolinguistiko oso desberdinei begira. Orduan, beste ondorietako bada, lehen Mirendo Baran sailburuordeak esan duen bezala, gremioka edo eremuka edo alor bakoitzeko lan egitea beharrezkoa zaigula, eta maila handi baten erakutsi digu bideak euskara planak dituzten erakundeek, aholkularitza batzuekin aurrera doazen edo gai horretan aditua diren laguntza jasotzen duten erakundek asko hobekuntza handiagoak egiten dituzte aurrera begira. Hori laburpenen da eta ondorioi dagokienez, eta oantxe esan dizuedan azken ikerketaren emaitzak guztiak ez ezkizueta esango, baina pintzelkada batzuk uste dudalako lagungarri izan daitezkela jagon jardunaldi hauetan mintzagai daukagun gaian sakontzeko. Aipatu nahi dizkizuet, diagnostiko horretan agertu diren praktika onak zein diren, eta baita ere ze oztopo ditugun eremu honetan. Praktika honei lotuta, euskarazko baliabideak doan ematea, ziurtagirien bitartez, eskertzen bidez, sarien bidez, horrelako aitortzak egitea ikusi dugu onuragarria dela eremu honetan, ikusgarri egitea beraien alegina, baita ere, tokiko edabideetan euskara sustatzen duten erakunde horiek ageriko jartzea ere positibo dela ikusi dugu. Orain gutxi esan dudan bezala, gremioz gremio lan egitea ere lagungarria da. Eta oso lagungarria da bereziki, ikusi dugun praktika askotan, asko lagundu dute foro edo eremu ezberdinetako sail edo lankideen arteko lankidetzak. Alegia, udal bateko euskara elkartea, udal bateko euskara zerbitzua, udal horretako beste sail bat edo beste aholkularitza enpresa batzuk lanean elkarrekin dabiltzanean normalean emaitza esanguratsuagoak ateratzen dira. Oztopoi lotuta berriz, sektorea erabat heterogenea da, aldakortasun handia ditu, lehen Mirendo Baranek ere aipatu du, sektore honi lotutako hainbat eta hainbat langilek lanaren iraupen desegonkorra daukate, lanaldi murrizte dituzte, joan etorri handia dago, eta horrek ikaragarri eragozten du hizkuntzaren kudeaketan edo hizkuntzaren kudeaketa sistematizatu batean, ez? Horren arabera nola eman ikastaroak modu egonkor batean, edo zein ordutan eman, edo langileen baldintzak kontuan hartuz nola lagundu langileei euskara ikas dezaten, edo euskara erabiltzeko bidea jorratu ditzaten. Horiek izango lirake, erronka batzuk, eta baita ere beste bat, ziurrenez legegintzaldi honetan, heldu nahi dioguna eta sakondu nahiko gendukena, egindako lan hau guztia ez dagoela sistematizatua. Eta hor sistematizazioan, ordenamenduan, badaukagu erronka txiki handi bat aurrera begira. Praktika honak jaso dira ikerketa honetan, eta
agian momentu enten ez ditut aipatuko, baina bai dala gure asmoa, printzipioz gure hiruko itunkide diren Euskararen erakunde publikoari, Nafarroako Euskara Bideari txosten hau helaraztea, beraiek ere badutelako interesa eremu honetan euskara sustatzeko eta gurekin lankidetzan gaia bideratzeko, eta nola ez, EAE mailan ako bada gure harreman zuzena, esango nuke instituzionala, udalerri guztietako ordezkari ditugulako eudelen bitartez, baita UEMaren bitartez, eta bide horretan baita aldundi, hiru aldundiak ere. Orduan, haiekin lankidetzan, nahiko gonduke txosten hau landu, baita ere dekretuan aipatzen diren edukiak ere, eta nola ez, beti ere, sailburuak aipatu duen modura gizarte guztiarekin harremanetan, eta maila batean honetan asko dakiten gure euskara elkarte eta gure aholkularitza enpresekin lankidetzan. Hori, guri dagokionez, eta uste denboraz urri gabiltzala, beraz horrela utziko dut nire amaiera. Eskerrik asko Josune eta Edurne, jaso dugu galdera bat, bai. Enpresetara jotzeko garaian, beraiekin hau da, harremanetan jartzerakoan, beste estrategia baten beharrik sentitu duzue? Egia da, ez dakidala zerekin ari dan erkaketa egiten edo konparaketa egiten. Egia da, aipatu dituzula, hemendik aurrera dituzuen erronkak, eta erronka horiek betetxe aldera hainbat irtenbide edo aipatu dituzu. Baina, bueno, hemen usten dizut galdera. Bai, bueno, enpresetara esaten duenean, agian falta zait informazioa zein enpresa irudikatzen duen, ez? Lehen aipatu dudan modura, eremu hau oso heterogeneoa da, eta oso desberdina da, finantza entitateekin harremanetan gaudenean, beraien beharra zein diren eta zein baldintzetan lanean ari diren ikustea euskararen kudeaketa dagokionez, edo adibidez, merkalta zentro handiekin lanean dihardugunean, ez? Beraien errealitatea oso desberdina da, beraien langileen ezaugarriak eta baliabideak oso desberdina dira, orduan, beraiengana jotzeko bideak eta baita ere laguntza tresnak ere desberdinak dira. Ez dakit zen neurritan ari natzaion galdera egin duen pertsona horri erantzuten, baina bai iruditzen zaigula tokian gremio bakoitzaren beharrei erantzuteko ahalegina egitea dagokigula instituzioei, beti ere gure aholkularitza eta horretan aditua diren pertsona eta elkarteekin lankidetzan. Bale, eskerrik asko. Egunon, Jan Andreok, eskerrik asko gurekin izatearren norberaren lekutik bada ere. Orain badatorkigu guztiok eragiten gaituen kontu bat, eta da saltoki handien esperientzia saltzea. Euskaldun herritarron 100% hartzen duen esparrua da, eta honen gainean hitz egiteko gurekin dugu Iratxe Zuazola Olano. Iratxe, Deustuko Unibertsitatetik Euskal Filologiako lizentziaduna da eta itzulpen masterra ere bai. 25 urtez lanean jardun du euskalgintzan, hainbat ataletan, itzulpenean, zuzentzean, irakasle gisa ere bai, baita ere trebatzaile gisa, eta une honetan Euskal Autonomia Erkidegoko euskara zerbitzuko arduraduna da Corte Inglesen eta El Corte Ingleseko erabilera planaren kudeatzailea dugu. Horrezaz gainera, 2017 ona aberekin dihardu lankidetzan, azterketa ereduak gertatzen, eta baita 2020tik, hau da, aurtengo urtetik, Bizkaiko Foru Aldundiak sortutako euskara bizia batzordeko kidea da. Iratxe Zuazola Olanok aurkezten duen edo ordezkatzen duen entitatea, El Corte Inglés alegia, 1880 urtean hasi zen jostundegi txiki batean Preciados kalean, Madrilen, 1925 urtean jarri zuen lehenengo saltoki handia, eta Euskal Herri penintzularreko lehenengo saltoki handia jarri zuen enpresa dugu. 1960ko hamarkadaren amaieran, 70ko hasieran. Eta horren gainean jarduteko eta El Corte Inglesek
duen esperientzia kontatzeko, nahi duzunean, Iratxe, zeurea duzu hitza. Egun on guztioi, eskerrik asko agotzen. Berak aipatu duen moduan, Korte Inglesak gaur egun Euskal Herria Autonomia Erkidegoan 3 egoitza dauzka, Bilbon, Gasteizen eta Eibarren. Bilbokoa 1969 urtean sortu zen, Gasteizkoa 1985ean eta Eibarkoa 2009an. Eta hau aipatzen dut, azpimarratzeko, hirurak ere sortutako urtei begira, sortutako tokiai begira, oso errealitate soziolinguistiko desberdinetatik sortuak direlako. Gaur egun guztira, 1500 langiletik gora daude Korte Inglesean Euskal Autonomia Erkidegoan. Handiena Bilbokoa da, 900 langiletik gora, txikiena Eibarkoa, 200 inguru dauzka, eta tartean egongo litzateke Gasteiz 400 langile ingururekin. Gero horretaz gain, marketakoak diren langileak ere badaude gure saltokietan, Bilbon kasu 500 inguru izango lirateke. Eta hemen ere euskaldunak badaude haien artean. Historikoki Korte Inglesean euskararen presentzia modu desberdinetan bermatu da, ez? Garaiekin batera eginda, eta sail desberdinetan errotuluak edo inprimake txiki batzuk edo beti egon dira presente euskeraz. Egia da, 2008an kontsumitzaileen dekretuak eman ziola proiektuani bultzadarik handiena, eta premia somatu zen euskararen presentzia bermatu beharra zegoela. Apustua joan zen handitzen, horren harira, eta pixkanaka aldu ginen 2009 urtean Euskara plana txertatu egin zen Korte Inglesa enpresaren barruan eta helburu estrategikoetan sartu zen. Horretarako, guztiak bezala, diagnosia egin zen, orduko egoera zein zen, errotulazioan, harreman idatzian, ahozko harremanetan, barne zein kanpo harremanetan ere, helburuak finkatu ziren, eta horiek jorratzeko eta horiek lortzeko ekintzak ere diseinatu egin ziren. Planaren helburu nagusia jakin eta saltoki izan da bezeroa, ezta? Baina inoiz ez ditugu galdu biztatik bertako langileak barruko bezeroak direlako. Hau guztia Ulibarri euskaltegiren eskutik egin genuen. El Korte Inglesek euskararekiko duen konpromisoa irmoa da, eta horren isla 2016 urtean Eusko Jaurlaritzak lankidetza hitzarmena proposatu zigun, lehen aipatu duten moduan Edurnek eta Josunek arlo desberdinetako enpresei bideratuta, merkataritza arlokoak izaki jakina aurrera egin genuen eta hitzarmena sinatu genuen. Hitzarmenaren helburuak argi dago, ezta? Enpresaren barruan euskararen presentzia eta erabilera sustatzea eta bezeroen hizkuntza eskubideak bermatzea. Bai, idatzizko harremanetan, errotulazioan, inprimakiak eta bar, zein ahozko planoan ere bai. Horiek guztiak gauzatzeko eguneroko lanetan, azkenean euskara zerbitzu bat sortu zen ja enpresa barruan, eta enpresa barruan txertatuta dago euskara zerbitzu hori. Euskara plana helburu estrategikoetatik eguneroko ekintzetara pasatu zen. Eta zeharkako izaera dauka. Plano guztietan du presentzia eta prozesu guztietan aplikatzen da eta hor txertatuta dago. Ildo horretatik, enpresak dituen premiak eta beharrak identifikatuta, estrategiak definitzen ditugu, ze bide hartu ere aztertu egiten da, eta helburuak ondo definituta ekintzak batzuk handiagoak, beste batzuk txikiagoak burutu egiten ditugu. Aipatu beharrekoa da, enpresaren egitura zentrala oso konplexua dela. Euskara zerbitzutik egiten ditugun proposamenak eta ekarpenak zuzendaritza taldera pasatzen dira, hor aztertu egiten dira,
Eta, oniritzia jasotakoan, orduan kontrako bidea egiten dugu, eta enpresa barruan laguntzaileak eta aliatuak bilatzen ditugu, haiek emango dizkigutelako errazago baliabideak ezartzeko moduak, eta helburu horiek gauzatzeko jorratu alditugun bidean berri, ezta? Esan beharra dugu, proposamenak eta egitekoak alde bietako norabide bietan datozela, ezta batzuetan zuzendaritzatik euskara zerbitzura eta beste batzuetan alderantzizko lana ere egiten dugula. Egunero alkoholanen artean, zaintzen ditugunak gehien eta beti presente eukitzen ditugunak, errotulazioa eta hizkuntza paisaia nola ez, sorreratik daude, batzuk eguneratu beharrekoak izan dira, beste batzuk berriak sortuta, bereziki zail desberdinak eguneratzen edo ez dakit erreformaren bat egiten denean, aprobetxatu egiten da horri guztiari begirada sakonagoa botatzeko. Megafoniak ere, gaur egun esan dezakegu, gure saltokietan entzuten diren megafonia guztiak, bezeroa sartu orduko etengabeari da megafoniak entzuten, horiek guztiak euskaraz ere entzun egiten direla, danak. Beste alde batetik, kanpaina bereziak, ez da, ohituta egongo da, jende guztia entzuten, Korte Ingleseko, kanpaina bereziak direla, ez dakit, merkealdia, dala aurrezko sortzeunak, danak. Kanpaina horiek horrazpimarratu beharra dago, kanpaina horiek guztiak direla iraupen laburreko kanpainak, eta oso dinamikoak izan behar dugu langintza horretan, prestatzeko, giratzeko, itzulpenak egiteko eta diseinatzeko euskararen presentzia bermatuta eukiko duen proiektu guztia, ez da, ibilbide guztia. Gauza batzuetan, berezko gauzak ere baditugu, toki batzuetan ez daudenak, adibidez, berapenetako poltsak, ez, horiek ja badatoz eginda, eta badugu ja eredu bat Euskal Herrian bakarrik erabiltzen dana. Orduan, horrelako gauzak ere egunean lan egiten, ibilbide laburragoa edo luzeagoa eginda lortu egiten dira. Publizitatearen arlotik ere aurrera pausoak ematen joan gara, eta zentro barruan ez ezik, zentrotik kanpo eta euskarri diferentetan ikusi alda Korte Inglesaren publizitatea eta euskeraz egindako publizitatea ere bai, ezta? Adibidez, metroan, autobusetan, tranbian, eta bar. Beste alde batetik, eta honek lan handia ematen digun zer da, katalogoak dira. Bezeroak gehien manejatzen dituen, eskuz manejatzen dituen euskarriak dira, honek lan handia ematen digu, hemen zeregin handia daukagu oraindik ere, baina, azpimarratu aldugu adibidez supermerkatuko edo superkorreko katalogoak, unean uneko eskaintzekin eta Euskal Autonomia Erkidegoan tirada berezia daukatela, tirada elebiduna, non informazioaren parterik garrantzitsuena elebietara agertzen den, euneko 50%. Nola ez, ezin dugu aipatu gabe utzi, oraingo pandemia egoera honetan ere, kartel bereziak sortu behar izan ditugula, jakinarazpen bereziak, eta horrekin ere egokitzen joan garela, eta nola ez gure saltokietan ere honi lotutako karteleria eguneratu eta prestatu dugu. Beste alde batetik, online partera salto eginda, webgunean, aipatu behar dugu batetik dagoela salmenta webgunea, horre, lehenengo urratsak ematen ari gara, hau ere oso helburu potentea da, eta ibilbide luzekoa eta gainera zailtasunez betea, baina, bai lortu dugu Euskal Autonomia Erkidegoko zentroen informazioa daraman partea, hor bai euskararen aukera txartatuta dago, eta gure zentroetako, gure eraginpeko zentroetako informazioa hor euskeraz bete-betean ere ikus daiteke. Bestalde webgune korporatibo ekiko genuke. Hor enpresaren muina edo enpresari buruzko informazioa jasotzen da, eta hor bai egunean euskarazko bertsioa badago online.
Bestalde, bezeroari begira ere bai, baditugu toki estrategiko batzuk gure zerbitzuen artean, dela bezeroaren arreta zerbitzua, telefono bidezko arreta, informazio kioskoa eta horietan guztietan ere baditugu protokoloak ezarrita beti egoteko bermatuta bezeroek euskeraz eskatzen badute arreta, zerbitzu guztietan, txanda guztietan, saiatzen gara ukitzen beti pertsona bat horri arreta eman ahal izango diona euskaraz. Uste dut hau oso garrantzitsua dela, aurretik ere aipatu izan dutelako, langileentzat prestakuntza edo trebakuntza taldeak dauzkagu. Haientzat euskara lan egiteko beste tresna bat da, eta batzuetan segurtasun faltagatik edo kostatu egiten zai, ez da, orduan baliabide horiek ere eman nahi dizkiegu. Eta, eskolak ematen dizkiegu, interesa dutenei, eta, azpimarratu beharra dago, eskola horiek lan orduetan jasotzen dituztela eta saltokian bertan. Haientzat bereziki prestatutako eskolak dira eta haien intereseko arloak eta gaiak lantzen dira. Maila desberdinetako taldeak daude, maila bajukoak eta maila ertainekoak, baten batzuk ere maila altukoak izan ditugu. Eta lehen aipatzen genituen aliatuak, adibidez trebakuntza talde horietan ere gero bueltako lana etortzen zaigu eta haien artean aliatuak bilatzen ditugu adibidez Euskaraldia bezalako dinamiketan parte hartzeko, ezta? Ariguneak sortzeko, adostasun bilerak egiteko eta horretarako guztirako trebakuntza taldeak oso baliagarriak izan dira, beste lankidei ere erreklamo gisa edo traktore gisa dei egiten diegu batzuetan lagungarri izateko. Hori eguneroko lanei begira, baina etorkizunerako ere erronkak baditugu eta batzuk nahiko garrantzitsuak eta nahiko potenteak. Orain arte, azpimarratu dugu, zerbitzu hizkuntzan murgildu eta ibili garela azkenean zerbitzu enpresa bat gara, eta lehentasunen artean beti hori da lehena. Hala ere, urratsak ematen ari gara laneko hizkuntza lantzeko ere bai, ezta? Lehen aipatu dugu trebakuntza eta erabilera, trebakuntza taldeak ere enpresa barruko erabileraren alde erabiltzen ditugu, modu honean jakina, eta pertsonak identifikatuta dauzkagu, haien artean elkarreginak sortzen saiatzen gara, eta nolabait ere nahiko genuke langile gazteak, euskaraz jantzita datozen langile horiei ere, pixka bat jarraipena, lan arloan ere jarraipena emateko ardura pixka bat ere sentitzen dugulako, ezta? Eta hor erronka handienetako bat. Horretarako langileen kudeaketan nahiko genuke erregistro euskararen ezagutzaren arloan jakina, erregistro eguneratuak eta dinamikoak edukitzea eta horrek lan handia ematen du. Kontuan hartuta gure langileen plantillaren tamaina asko direla eta gero barruan mugikortasun handia dagoela. Orduan ez da erraza izaten jarraipena egitea eta erregistro horiek behar bezain dinamikoak izatea, baina hortan lanean hasita gaude jakiteko nola kudeatu hori ondo. Gure helburua eta lehentasuna eman nahi diogu beti saltokia kokatuta dagoen tokia edo hiria, pixka bat saltoki barruko errealitate soziolinguistikoa ere kanpokoaren isla izatea, eta parametro horiek pixka bat zaintzen erantzuna emateko ahalmena edukitzeko. Bestalde, bezeroarekiko harreman idatzian badugu erronka handi bat, komunikazio zuzena eta pertsonalizatua euskaraz emateko gaitasuna bilatzea ez da erraza batzuetan. Hizkuntzaren autuaren erregistroa ere nahiko genuke landu eta modu erraz batean kudeatu. Baina hori ere proiektu handi bat da. Webgune komertzialean aurrera pausuak egiteko bidean hasi gara, oztopoz beteta dago egia esan, eta gaur egun hori kostatzen da. Webgune komertzialaren mugikortasuna eta dinamikotasuna momentu batean horrek oztopo egiten digu.
Eta gero, azkenik, ziurtagireen bideak aztertzeko helburu edukiko genuk, ez da, bai bikain, bai euskarari, eta berrez da, edo besteren bat. Gu beti humiltasunez ari gara, gure mugen oso jabe gara, eta, bueno, hala ere, aurrera pauso handiak eman ditugunez, agian egunen batean ja planteatu aldugu, ez da, ziurtagiri horiek edo errekonozimendu horiek, jasotzeko momentu aldaitekela. Helburu nagusien artean, etengabe lan egitea da euskararen arloan. Euskararen presentzia beti gehitzia eta ulertu dugu euskarak balio erantsia ematen digula. Batez ere, saltoki handietan eta bezeroarekin horrelako harreman zuzena daukagula kontuan hartuta. Aktiboak eta proaktiboak izan nahi dugu euskararen normalizazioan. Egia da, batzuetan kanpotik etortzen zaizkigula proposamenak, dela administrazioetatik edo gizarteak eskatuta, baina beste batzuetan guk ikusten ditugu premiak. Guk aztertzen dugu nola bermatu presentzia hori eta nola ikusarazi, ezta? Bezeroaren hizkuntza eskubideak bermatu nahi ditugula argi dago. Eta, lehenengo horren alde lan egitea honek guztiak hartzen ditu barruan. Nahi duguna da euskara biztaratu eta ohiko bihurtu gure saltokietan. Nahi duguna da bezeroa ohituta egon dadin, gure erakundean ere, gure enpresan ere, Korte Inglesean euskara normala dela, euskara erabili daitekela, ez bakarrik paisaia linguistikoan, baizik eta, ahozkoan ere bai. Eta jabetzea, hortxe gaudela lan egiten euskararen alde, eta entzutea, ohiko dela euskara entzutea ere bai. Euskaraz lan egiteko kapasa garelako neurri batean. Egokitzeko gai izan behar dugu ere bai, bezeroen premiei, gizartearen premiei, eta bar. Eta, lan egiten dugu horren alde egunero. Gizartearen isla izan nahi dugu, eta, batzuetan urrunago, beste batzuetan hurbilago, gure langileen ehuneko handi bat, oso ohikoa denez merkataritzan kanpotik etorritakoa da, zailtasun handia da batzuetan prestakuntza ondo antelatzea, kontuan hartuta lantxandak, maila desberdinak, ordutegiak, eta bar, baina, hala ere, aurrera egiten dugu. Eta saiatuko gara horrelako aleginak egiten beti ere, gure barruko kontsumit bezeroarentzat edo laneko hizkuntza ere jorratzeko helburuz. Erabiltzaile edo bezeroen balorazioa oro har positiboa izan da. Emaitzen artean guk uste dugu hori ipatzekoa dela. Beti feedback hori egoten da eta atsegina izaten da batzuetan bezeroek ere hori baloratu egiten dutela eta hala jakinarazten digut, ezta. Ekarpenak, iradokizunak ere jasotzen ditugu haien aldetik eta nola ez kexak ere bai. Bide desberdinetatik etorri zaizkigu kexak, batzuetan euskeraz delako presente egon, eta gezurra badirudi ere, duela gutxi jaso genuen bat, kartel jakin batean gaztelania zegoelako presente. Orduan, kexak batzuetan alde bietatik etortzen dira. Erakundeen aitortza eta errekonozimendua ere jaso dugu, eta horrek ere indarra ematen digu aurrera egiteko, eta errekonozimendu hori garrantzitsua da. Eta nola ez, era honetako foroak, jardunaldiak eta horrelako ekintzak oso positiboak dira, bakarrik ez gaudela ikusteko, indarra guztiok batera egiten badugu, azkenean elkarreraginak asko aberasgarriagoak dira, eta ekarpen positiboak beti dira positibo, edozein tokitatik etorrita ere. Eta hau da guztia, eskerrik asko. Eskerrik asko Iratxe, galdera bat, orain arte jardun duzu une honetan zuekin lanean diharduten langileen gainean. Baina hizkuntza eskubideen ikuspegitik galdera hau. Langileak kontratatzeko irizpideen artean hizkuntza irizpidea badago, eta baldin eta badago horrek zer eragina dauken hurrengo kontratazioan? Hizkuntza irizpidea kontuan hartzen dugu profilaren arabera eta edukiko duen lanpostuaren arabera.
Egia esan nahiko genukela atal guztietara eraman eta erregistroa izateaz gain txertatu eta eukitzea, gaur egun oraindik ezin dugu. Kontratazioaren volumena batzuetan oso handia da, joan etorrien volumena ere bai, oso dinamikoa da plantilla, eta horri eustea ez da bat ere erraza. Baina bai, lanpostu estrategikoetan, adibidez lehen aipatu dugun moduan, bezeroarekin arreta zuzena edo harreman zuzena eduki behar duten lanpostu horietan, dela arreta zerbitzuan, eta bar, hor bai saiatzen gara kontrataziotik eukitzen ja hori bermatuta azkenean gure interesa da, horrek bidea arrastu egiten digu. Mila esker Iratxe zure azalpenengatik eta zeuen etxeetatik edo bestelako lekuetatik jarraitzen ari zaretenok jakin dezazuen orain 20 minutuko tartea daukagula atseden hartzeko. Eskerrik asko eta gero arte.
hementxe gurekin daukagu Ainhoa Arrua Barrena, Elortza, ongi etorria. Ainhoaren ibilbide profesionala luzetxoa da, enpresen administrazioan lizentziatua da eta negozio alor desberdinetan aritua. 1986an hasi zen sarean, lanean, eta hor hainbat lanpostutatik pasa izan da. Lehiatilatik hasita, koordinazio eta arduretan ibiliak, kudeatzaile, eta baita ere zuzendaritza mailan. Ondoren, beste 3 urtez, berrikuntza eta kanaletako alorrean, hainbat arduretan ibilia zen, eta horren ondoren, bulego batzutako zuzendaritza hartu zuen, baita ere banka pertsonaleko taldearen koordinatzailea izan da. 2008an zonaldeko zuzendaritza eta bere gain hartu zuen eta Urola Kosta Donostialdean hasiera batean eta Donostian gero. Gaur egun 2018tik hasita Gipuzkoa sareko zuzendaria da. Prestakuntza arloan, lehen esandako lizentziatura ez ezik, baditu goi mailako ikasketa batzuk ere eginda. Deustuko Business School, ESADE, Program for Leadership Development ikastaroa ere, eta gero txoritxo batzek esan dianez, berak pertsonalki badauka euskararekiko atxikimendua eta konpromisua. Hortaz, interesgarria bere ekarpena dudari gabe jardunaldi honen baitan. Nahi duzunean, Ainhoa, aurrera. Eskerrik asko, Iñaki. Eskerrik asko Euskaltzaindiari eta Jagon Sailari ekitaldi hau antolatu eta Kutxabank gonbidatzeagatik. Hasi aurretik, zorion bikoitza eman nahiko nuke Kutxabanken izenean, alde batetik zorionak Euskaltzaindiari dagoeneko aurreko urtean mendeurrena bete duelako, eta gaur egun jatorrizko helburuak eta balioak sendo eusteko gaitasuna eukitzea mende oso batean zehar, errexa ez dalako, eta lan handi eta koherentziaren ondorioz egindako mendeurrena delako. Eta zorionak Jagon Sailari euskararen ezagutzatik erabileraren normalizaziorako pausoak hobeto ulertzeko egiten ari den lanagatik. Une honetan bai gizartean eta batez ere Kutxabanken ere ezagutzatik erabilerarako pauso horren beharra sentitzen degulako. Zorionak beraz eta segi horretan. Guk ere Euskaltzaindiak bezala historia luzea dugu Bizkar gainean, eta nire aurkezpena 4 ataletan bereiztuko dut. Alde batetik nor garen, nondik gatozen, zein dan gaur egungo gure errealitatea eta nora joan nahi dugun. Nor gara, Euskaltzaindiak bezala, bi hitzetan esango dizuet nor garen. Alde batetik, 2012an sortutako banku bat gea, BBK, Vital eta Kutxan arteko bategitearen ondoriozko banku bat gea. Estatu mailako talde bat gea, Kutxabank eta Kajasurrek osatzen duguna. Eta bertan 5.300 lankidetik gora egiten dugu lana. 5.300 hauetatik Hego Euskal Herrian 2.700 pasatxo gea. Eta 2.700 lankide hauetatik 100 egiten du lan zerbitzu zentraletan, eta 180 2.200 inguru egiten dugu lan sarean. Sarea esaten detenean, batez ere bulegotako partikularretako sarea da, enpresatako sarea da, eta gero banka personalen daukagun zerbitzu berezia da. Izaera soziala dugu. Izaera soziala dugu batez ere gure jabegotza BBK, Vital eta Kutxa fundazioen esku dagoelako. Eta gure dibidenduen 100% fundazio hauetara bideratzen delako.
Eta dibidendu hauen euneko 50% berriz ere gizarteratzen dalako. Horregatik dugu izaera soziala. Bueno, eta gure sorrera. Garrantzitsua da historian atzera egitea gaur egun non gauden jakiteko. Eta zergatik gauden tokian. Atzera mende bat baino gehiago egin behar dugu. Duela 170 urte, 1850 urtean, sortzen da lehen aurrezki kutxa. Hasiera batean aurrezki kutxa municipalak sortzen dira eta gero aurrezki kutxa provintzialak sortzen dira. 1850ean Gasteizko aurrezki kutxa municipala eta baitetxea sortzen da. Orduko Caja de Ahorros Municipal y Monte de Piedad de Vitoria. 25 urte beranduago, 1875ean, Iruñakoa sortzen da. 1879an Donostiakoa, eta aurreko mendera iristen gea, 1907 iristen gea Bilboko kutxa sortzeko. Une hartan noski, euskararen presentzia ez zegoen apenas kutxadan. Eta 1960 urtera iritsi behar gea, euskararekin lehen aldarrikapenen zantzuak ikusteko. Gerturagoko historian, historiaren errepaso bat egingo dugu, pixka bat une zehatz eta azpimarragarrien momentuak ezagutzeko. 1960 hamarkadan euskararen biziberritzearen aldeko lehen aldarrikapenak sortatzen dira. Eta hiru puntu edo hiru gai azpimarratuko nituzke momentu hartan. Alde batetik, euskararen erabileraren aldeko lehen aldarrikapenak ematen dira. Bigarren, euskara ikasteko diru laguntzak mugitzen hasten dira, langileen eskaeraren ondorioz, eta hirugarrenik langile euskaldunen lehen kontratazioak ematen dira. Hamarkada bat pasatzen dugu, eta 1970ko hamarkadan euskara, hizkuntza planak pixka bat aurreratzen hasten dira. Diseinu lanak eta estrategia lantzen hasten da, eta momentu horretan, euskarade bitartekari finanzieroetan txostena sortzen da. Langileak euskalduntzeko indarra eta mugimenduak handitzen joaten dira, euskara eskolak, barnetegiak eta bar sortzen dira, eta horrek, hamarkada horretan zehar, langile asko euskalduntzen ditu. Horretarako material asko sortzen da, hor argazkitxo batzuk badauzkatzue, hiztegiak sortzen dira, txostenak sortzen dira, eta horrek eramaten gaitu 80. hamarkadara. 80. hamarkadan beste aurrera pauso bat ematen da. Eta da, euskara bankugintzarak moldatu egiten dela. Euskara teknikoago bat sortzen da, eta esamoldeak euskeratu egiten dira. Lexikoa, hiztegia, pixka bat aurreratzen joaten da. Laneko euskara ikastaro teknikoak sortzen dira, eta hor dago argazkitxo bat, nire gaur egungo oraindik lankide batzuk azaltzen dira, eta beste batzuk ja jubilatuta daude. Baina bertan dauden lankideak euskaldunak dira, euskaldun zaharrak dira, baina euskara teknikoa lantzen hasten dira une horretan. 80. urtera joaten gea, eta hor, 3 herrialdetan kutxa municipal eta provintzialaren arteko bategiteak ematen dira. BBK, Vital eta kutxa sortzen dira. Eta zentzu horretan, 3 herrialdetan bategite hauek egiten dutena da, negozioa pixka bat, negozioan zentratzen da, enpresaren lehentasuna, eta euskararen plangintzak pixka bat bigarren maila batean gelditzen dira. Eta gora bera asko dituzte eta herrialdearen arabera ere ikusten da bakoitzak bere bidea hartzen duela. 2000 urtera iristen gea, eta orduan hor, egoera aurreko hamarkada horren ondorioz ikusten dugu bide desberdinean edo iristen dela. Araban zein da egoera? Araban euskararen presentzia zaintzen da,
sustapen lanak egiten dira, langileek euskara bideratzeko laguntzak eskaintzen dira, baina oinarrian euskararen kudeak eta itzulpen gintzan oinarritzen da. Bizkaian errealitatea oso desberdina da, hemen lana, txingurri lan bat egiten da, hizkuntza plangintzak ezartzen dira, implementazio egiten da, eta garrantzitsuena, sistematizazio bat ezartzen da. Sistematizazio hori oso eremu fokalizatuan dago. 40 bat bulego aukeratzen dira, eta 40 bulegoietan lana asko aurreratzen da. 40 bulegoietan, alde guztitako eragina dago, bai publizitate aldetik, trebakuntza aldetik, hor zuzenean lantzen da. Baina bulegoietatik kanpo euskararen plangintza pixka bat gora beratsuagoa da. Gipuzkoan, zein da egoera Gipuzkoan? Lehenengo urtetan, lehenengo hamarkada horretan, 1980-tik 2000 urtera, ez du jarraipen handirik, euskararen hizkuntza kudeaketak ez du jarraipen handirik, 2000 urtean berriz oso garrantzitsua den atal bat edo gai bat azpimarratu behar dugu. Eta lehen Iratxek komentatzen zuen gaietako bada. 2000 urtean erabakitzen da jende aurreari begira dagon edozein lankide berri kontratatzeko orduan elebiduna izan behar dela. Honek gerora ikusiko ditugun zenbait datutan eragina handia du. 2000 urtean erabakitzen da hori, eta lankide guztiak euskaldunak izan behar dira. Euskaldunak, elebidunak izan behar dira. Nafarroa ez daukagu hor kan, bere garaiko kan, gero Kutxabank ez dalako izan, baina Nafarroako errealidadea azpimarratzia ere garrantzitsua da. Garai hartan, 2000ko hamarkada horretan, Nafarroan UPN zegoen, agintean, eta momentu hartan, bezeroaren hizkuntza hobetsia sartzeko erabaki hartzen dute. Hizkuntza paisaian ere kontutan edukitzen dute euskararen presentzia, euskara ikastaroak ere diruz laguntzen dira, itzulpen gintzan oinarritzen da batez ere euskararen kudeaketa, baina garai hartan ja dagoeneko euskara kalitate prozesuetan txertatzen da, eta aurrera bide nabarmena ematen da Nafarroan. 2012an, 3 BBK, Vital eta Kutxen bategitea ematen da. Eta horrek eramaten gaitu gaur egungo errealitatera. 2020, Kutxabank zein da gure errealitatea. Datu batzutan pixka bat egoera ikustearren. Herrialdeka ikusten dugu desberdintasuna handiak dauzkagula. Euskeraren ezagutzan. Txikienetik hasita, Nafarroan 28ko elebidun kopurua daukagu langileen artean, Araban 40koa, gutxi gora bera, Bizkaian 76koa eta Gipuzkoan 84koa. 84koa oso ratio ona da, eta azpimarratu egin behar dugu. Baina hau, gaur egun daukagun egoera hau, orain dela 20 urte hartutako erabaki baten ondorio nabarmena da. 2000 urtean erabakitzen da jendaurreko lankide kopuruan beharrezkoa den elebiduntasun hori, bai? Baina 20 urte behar ditugu efektu horren indarra ikusteko, ez da? Datuak datu, azpimarratu nahiko nuke, herrialde bakoitzian eukidegun edo daukagun elebidun portzentaia herrialde bakoitzekoa den gainekoa dela. Ta hori zergatik, neurri handi batean kontratazioen politikari esker. Gaur egun gure kontratazioen elebidun kopurua 80%koa da. Lan esparruari begira. Ze eragin daukaten kontratazioek. Lehen esan dizuedan bezala, 2000 urtean hartutako erabakia da, jendearekin kontaktua daukan edonor elebiduna izan behar dela.
ez da baldintza berdina ezartzen zerbitzu zentraletarako, ez daukalako bezeroarekin harremanak. Eta horrek eramaten gaitu gaurko beste errealidade berdina beste alde batetik ikusita. Eta da lan esparruaren arabera. Hor, gora berak baditugu, portzentairik handiena banka pertsonalen daukagu, 80% iristen da, bataz beste, herrialdea kontutan hartuta, Nafarroko datuak ere kontutan eukitzen ditugu hemen, Eta zerbitzu zentraletan berriz, 65%koa da. Zergatik handa diferentzia hau? Esan dizu egunagatik. Alde batetik, kontratazio politika desberdina delako, desberdina edo, exigentzi maila euskararen ezagutzan sarean altuagoa delako, eta beste alde batetik ere, kanpo eta barruko presioak ere baditugulako. Bulego sarean adibidez, hori, esan detena. Beste datu batzuk, euskaraldiarekin lotutako datu batzuk, iruditzen zait gaur egungo errealidadearekin, eta orain datozkigun urrengo asteekin eragina handia daukatela edo garrantzia daukatela. Euskaraldian, une honetan 129 arigune sortu ditugu. Ez, arigune ditugu bulego desberdinetan, arigune gehiago sortu dira berez. Eta aurrikusten duguna da, 700 bat lankidek izen emango dutela edo dugula. Bezeroari begira, 80.000 bat bezerok daukate euskera bezero fitxan hautatuta. Ikus dezakezuten bezala, ezagutza aldetik, ratioak politxak dira, baina egila da erabilera aldetik oraindik baditugula gure etxeko lanak egiteko, batez ere gure intraneta elebitan, gure zerbitzu guztia, bai kanpora begira eta bai barrura begira, elebitan dauzkagu, baina oraindik konexio asko ez dira euskeraz egiten, bileratan ere erabilera mugatuagoa da, eta bar. Aurrera joko dugu. Gure gaur egungo errealitatea pixka bat gizartean, zein da? Enpresa handi bat gea, eta handia gean neurrian gure zailtasunak eta errestasunak ditugu, kontziente gea lurraldean ze eragin daukagun. Oraintxe bertan, pixka bat kafetxuan esaten genuen bezala, aurreko euskaraldian, gure kutxazain guztitan, euskaraldiaren logoa zegon. Azkenian gure presentziak eragina dauka onerako eta txarreako. Eragin hori bi norabideetan doa. Alde batetik, bezeroek eta kanpoko eragile guregan indar asko eragiten dute, eskaerak diala, edo arauak diala, edo elkarkidetzako hitzarmenak diala, eta guk ere eragiten dugu. Pixka bat, gure errealitatera gehiago gerturatzeko ami bat prestatu dut. Eta ami horretan, lehenengo ikusiko duguna izango da, nun ikusten ditugun gure indarguneak. Oso motzean egiteko, baina bi azpimarratuko genituzke. Alde batetik, lehen esan dugun elebidun kopurua, eta honek ematen digu kriston aukera aurrera joateko eta erabileratik, ezagutzatik erabilerara jotzeko aukera handia ematen digu. Beste alde batetik urtetako esperientzia. Urtetako esperientzia eta gaina esperientzia zabala herrialde bakoitzak bizipen batzuk izan ditulako eta bide desberdinak landu ditulako hizkuntza kudeaketan. Orduan hori guretzako oso aberasgarria da. Batez ere orain bideratzen ari gean beste bide batean. Orain arte hizkuntza kudeaketa elebitasunaren borroka baldin bazan, orain elebitasunetik eleaniztasunera pasa nahi dugu. Ondorioz, aurreko esperientzia hori oso baliagarria da guretzako. Aulguneak, hemen ere beste bi azpimarratuko nituzke. Alde batetik erakundetze maila. Une honetan, Kutxabanken hizkuntza gainerako aldagaiekin batera kudeatzeko erresistentzia batzuk ditu. Negozioa da lehentasuna, krisi egoera batean, helburuak agian pixka bat urrundu iten dira lehentasuneko helburutatik bukaerakotara,
eta une honetan negozioa da lehentasuna. Lehen komentatu dizuetan bezala, 80. hamarkadan BBK Kutxa eta Vitalen gertatu zen bezala. Beste alde batetikan, eskaera maila. Ikusten duguna da, eskaera maila edo presioa, gizarte presioa, bai barrukoa eta barne presioa eta kanpo presioa, pixka bat apaldu egin dela. Kanpo eskaerak alde batetikan, bezeroen aldetikan, beste sektoreko beste erakunde batzuetatik eta inkluso instituzioetatik ere agian pixka bat aurreko hamarkadan baino ahulagoak dira. Eta barne presioak ere txikiagoak dira, bai langileen partetikan eta baita sindikatuen partetikan. Neurri handi batean, eskaera maila gutxitze hau izan daiteke batez ere aurrera pauso handiak eman ditugulako, baina egia da bide asko dagoela oraindik egiteko. Mehatxuak. Nun ikusten ditugu mehatxuak? Une honetan, zalantzari gabe krisi ingurumari honek baldintzatzen, por cierto, ingurumaira ez, ingurumari. Krisi ingurumari honetan, egoera komplikatua da eta lehentasunak beste batzuk dira. Sortu ginenetik, 2012an sortu ginenetik, sortu ginean 2008ko krisi finantzieroa tartean genuela eta kudeatu beharra genuela, interes tipoaren jaitsierak zuzenean eragiten du gure negozioan, eta aurtengo osasun krisiak zer esanik ez. Ondorioz hor, lehentasunak lehen esan deten bezala, zaildu egiten du gure hizkuntzaren kudeaketan aurrera egiteak. Atzera egiteko arriskua badaukagu. Zergatik, modu proaktibo batean hizkuntza kudeaketa espaldin badegu lantzen, modu reaktibo batean erresistentziak sortu daitezkelako. Eta erresistentzia horiek sortzen balin badia gero puskatzea askoz ere zailagoa delako. Eta azkenik, elezuriketa edo glotowashina. Zer da hau? Azkenian gure buruari egiten dizkiogun aitzakiak jartzen dizkiogunean edo buruzuritzea edo justifikatzea edo makillajea. Beste zentzu batzutan ere, genero gaietan pinkwashina edo ekologian greenwashina esaten den bezala. Baina, ami hau bukatzeko, pixka bat, esperantza pixka batekin, zein aukera ikusten ditugun, azpimarratuko nuke. Lehenik eta behin egindakoa finkatzeko aukera. Lan asko egin dugu, badakigu zer dan egin behar deguna, eta esperientzia badaukagu. Orduan, egindako lan hori benetan barneratu egin behar dugu eta gurean integratu behar dugu. Kultura berri bat sortzeko aukera. Azkenean, herrialde bakoitzak oraindik berea dauka eta kultura berri hori osatzeko aukera oso polita da. Eta abia puntu berri batetik abiatu eta aurrera. Lidergotza partekatua. Lehen hemen eztabaidatzen genuen edo ze beharrezkoa den hizkuntza gaietan lidergoa konpartitzea. Eta hor, badaude, kaja laboralekin batea, finantza munduan ikusten dut indar asko daukagu eta beste entitateak erakartzeko beharra sentitzen dugu. Eta azkenik, konplizitatea. Ezinbestekoa da hizkuntza kudeaketan instituzioekin, beste entitate pribatuekin, eta konplizitate hori eukitzea eta hitzarmenak eta lantzea. Egoera hau errealitatea izan da, norantzkoaz. Ez dakit nola noan denboraz. 5 minutu, bale. Norantzagoaz. 4 lehentasun edo 4 erronka ditugune honetan gure etxean. Alde batetik, elebitasunetik eleaniztasunera pasatzea, aurreko hamarkadetan euskera gaztelania arteko harremana kudeatu beharrean aurkitzen ginen, eta une honetan estatu mailako entitate bat izanik, beste lurralde batzutako hizkuntzak ere kudeatu beharrean gaude. Ezagutzatik erabilerara, datuak ikusi dituzue,
ezagutzarenak, erabilerarenak neurketarik ez dauzkagu, baina jakitun gea hor gapa handi bat, diferentzia handi bat dagoela bidatuen artean. Konpromisoa, lankidetza eta konplizitatea. Ezinbestekoa da Eusko Jaurlaritzarekin dugun hitzarmena 2015ean finantza sektorean 8 entitate desberdinek sinatu genuen hitzarmen hori lantzea eta jarraitzea. Lehen Mirenek esaten zuen bezala, hor badaukagu zer egina, asko aurreatu dugu finantza sektorean, baina oraindik baditugu erronka batzuk hor. UEMarekin ere baditugu hitzarmenak, edo hitzarmena daukagu, 2006an sinatutakoa, eta gero lankidetzak, gure egunerokotasunean sortzen dian lankidetzak, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin eta soziolinguistika klusterrarekin, Gipuzkoa berdinago egitasmoan parte hartzen dugu, gizute jendaurrean agerpenak euskararen erabilera areagotzeko. Ni neu Gipuzkoako Kutxabankeko arduraduna izanik, nire azkeneko 2 urteetako prentsaurreko guztiak euskara hutsez egin ditut. Pixka bat bide horretan, konpromezuak. Donostiako udalarekin ere elkarlana egiten dugu, Euskararen Kontseilu sektorialean presente gaude, eta gero, nola ez, Euskaltzaleen topagunean, Euskaraldian ere parte aktiboa gara. Eta Euskararen ziurtagiria ateratzea da gure laugarren erronka. Hortxe gabiltza, 2008an Kutxak aterazun, 2010an BBKak, baina Kutxabanken oraindikan ez dugu atera. Eta, horretan ari gea. Ze tresna erabiltzen ditugu horretarako? Hor dituzuten 4 tresnak. Hizkuntza politika, hau da gure dokumentu laburtxo bat, eta norabidea markatzen digu. Gero, hizkuntza irizpideak, hau protokolo moduko bat da, eta hemen adierazten diguna da, gure egunerokotasunean gauza txikitan nola funtzionatu behar dugun. Telefono nola hartu, bezero bat nola hartatu, horrelako gauzak dira. Zentzu horretan, momentu honetan, hizkuntza politika ikastaro bat prestatzen ari gea arte aholkularitzarekin. Pixka bat gai hauek berreskuratzeko. Hizkuntza plana izango litzake gure 3. tresna, eta hemen egiten duguna da urteroko helburuak finkatzen ditugu, eta gero urtean 2 gutxienez hizkuntza batzordean egiten zaie gai hauei jarraipena. Eta gure hizkuntza kudeaketan 3 hizkuntza mota dauzkagu barneratuta. Alde batetik, erakunde hizkuntzak, euskera eta gaztelania. Erakunde hizkuntzan gure lan tresnan 2 hauek dira barneratuta dauzkagun hizkuntzak. Eta lehentasuna euskarari ematen zaio, baina gero erabilera konplexuagoa da. Baina barne hizkuntzak 100% 2 modutara erabilditzazkegu. Eskaintza hizkuntza da herrialde bakoitzean hizkuntza ofizialaren erabilera. Katalana, valentziera, galiziera eta gaztelania. Eta zerbitzu hizkuntzak ere baditugu, batez ere kutxazainetan erabiltzen dianak, herrialdeko hizkuntza eta haratago joaten dianak, batez ere kanpotarrei zerbitzua emate aldera. Frantsesa, inglesa, arabiera eta alemana, eta barba daude. Eta hemen ikusi dezakezute, pixka bat, gai desberdinetarako erabiltzen ditugun hizkuntzak. Bulegotan eta erakuslegiotan eta barruko paisaian gaztelera, euskera, katalana, valentziera eta galegoa dago. Inprimakitan valentziera ez daukagu, eta gero web korporatiboan gaztelera eta euskera dauzkagu. Inglesa oraindik garatu gabea daukagu, eta web komertzialean eta online bankuan gaztelera eta euskera. Eta nire partetik eskerrik asko zuen arretagatik, eta edo zer zalantza balego, prest. Mila esker, Ainhoa, zure aurkezpen zehatza eta beratxagatik. Mila esker, benetan. Galdera batzuk piztu zaizkit zure aurkezpenaren arira. Eta horietako bat da,
Ahulgunetan aipatu duzula eskaeraren ahulezia bi mailatan, bai erakunde barruan, baita ere kanpo eskaeran. Bigarren horretan gainera, kanpo eskaera da merkatuan aritzea peto-petoa, eta da eskaera eta eskaintza. Eta eskaintza areagotuko da, eskaera horretarako baldin badago. Bai barne eskaeraren ahuleziaren aurrean, bai kanpo ahulezi horren aurrean badituzue zerbait pentsatuta, zerbait planifikatuta? A ber, kanpo bezeroen eskaerari begira, gure hizkuntza eskaintza elebiduna da, zentzu guztitan. Batez ere, une honetan, indar hartzen nahi dan digitalizazioen gaian, gure prozesutan euskera barneratuta dago egunean. Orduan, batez ere gure lana izango litzake beste eragile batzurekin elkarlanean aritzea eta eskaera bera indartu dadila, eta erabilera indartu dadila. Azken, adibidez, digitalizazioen gaian, azkeneko bolaran, edo azkeneko urte honetan, gaztelerako eskaintza euneko 20 igo baldin bada, erabilera euneko 20 igo baldin bada, euskerako euneko 60 igo da. Hor badago pixkanaka, baina zailagoa da. Gure eskaintza euneko 100 euskalduna, euskeraz ere badelako. Eta barrura begira, gure barne tresnak aktibatzeko modu bat, bada barrura begira dauzkagun kau edo erabiltzaile arreta zerbitzua eta gero hizkuntza kudeaketako zerbitzuan eskaera jasotzen dianean, hoiei erantzutea, hori da erabiltzen duguna. Oso ondo. Beste zalantza bat, zuen nora goazen hortan, horretan planteatzen duzue elebitasunetik eleaniztasunera zoazela, ezta? Ez dago arriskurik horretan euskara nolabait galdua geldi dadin beste hizkuntzen artean? Hau da, euskara hizkuntzetatik beste bat baino gehiago ez izatea. Ez dago horretarako arriskurik? Neri orain galdera entzun da, bururatzen zaiten beste galdera bada. Ume batei 2 hizkuntza ikastia edo 5 hizkuntza ikastia, ez aldago arriskurik 10 hizkuntza galtzeko 5 ikasten ditulako. Ez dugu horrelakorik pentsatzen. Nik uste dut hori gizakian aberasgarria den bezala, entitate batean ere oso aberasgarria dela. Binomio hori planteatzia ez zait, arriskurik ez diot ikusten. Kontutan eduki behar dugu gaina guk oso barneratuta daukagula gure hizkuntzak, gure enpresa hizkuntzak edo lan hizkuntzak bidiala. Eta lehen etxita dagoela euskera, naiz eta gero erabileran, baina azpiegitura hori badaukagu. Eta kontutan eduki behar dugu beste alde batetik gu estatu mailako entidade bat gehala. Orduan, beste herrialde bakoitzeko hizkuntza ofiziala errespetatu beharrian gaude, bai ala bai. Honek nik uste dut aberastu iten gaitula, eta gero aurretik daukagun hizkuntza euskera bultzatzeko historia horrekin, nik uste dut ematen diguna horrek indarra da, besteak zabaltzeko, eta horrek ez du esan nahi euskera txikituko denik. Kezka hori ez dut ikusten. Ez dakite galdera gehiagorik dagoen, aldetik, esaren bitartez. Bueno, besterik ezean, mila esker, Ainhoa, eta hurrengora arte. Eusko Jaurlaritzarekin lankidetzan
Euskaltzaindiko sustapen batzordeak antolatu duen 15. jardunaldi honetan, hemen eta orain, Eba Castro, Euskalteleko Eba Castro izan behar genuen gurekin, baina azken orduko osasun gorabeherangatik ez du etortzerik izan. Dena dela, Euskaltzaindiak ondorengo egunetan, jagon jardunaldi honetako hitzaldi guztiak saleratuko ditu, eta hor ere Eba Castroren hitzaldia ikusteko eta entzuteko aukera izango duzue. Eguerdion guztioi, saltoki handiek hitz egin dute, finantza entitateak ere ekarri ditugu, komunikazio operadoreena ezin izan da gaur hemen izan, baina hauekin batera garrantzitsua iruditu zaigu energia elektrikoaren eta gasaren banatze eta edo merkaturatze enpresa bat ekartzea, arlo honetan euskarak dituen erronkak, dituen zailtasunak, arazoak aztertzeko. Eta hain zuzen ere horretaz hitz egiteko, Asier Arzuaga ekarri dugu, Asier Goiener komunikazio taldeko eta hizkuntza batzordeko kidea da, eta interesgarria iruditzen zaigu bere ikuspuntua ezagutzea. Eskerrik asko Asier etortzeagatik eta zurea da hitza. Eguerdion, eskerrik asko lehenbizi Euskaltzaindiari, guri gonbidapena luzatzeagatik, eta beste alde batetik sentitzen dugu agurtzane ezin egotea, agurtzane eta biok egin behar genuen aurkezpen hau, eta egoerak behartuta zaintzak diela eta bar, etxean gelditu behar izan du. Sarrera emateko aurretikan pasadian enpresa handi ezagunak eta bere ibilbidea egin duten adia, eta gu berriak izanik eta xumeak eta medio gutxikoak, egingo dugolako aurkezpen gure historia laburran aurkezpen bat, eta besterik gabe. Gure enpresa ez da ohiko merkatuko enpresa bat. Bezeroak eta enpresa olako erlazioa daukan enpresa bat. Alegia, gu kontsumo kooperatiba berezi bat, gure bazkideak, gure parte, gurekin identifikatuak sentitzen dira. Urrengo diapositiban, hor ikusten da pixka bat, gure enpresa nola dagoen antolatua eta baita ere zenbakiak, ez? 51 bazkide langile gea oraintxe bertan, kontuan eukita 2013an hasi ginela, bada zerbait. Horretaz gainera, 160 bolondresetik gorako laguntza jasotzen dugu, eta oraintxe bertan kudeatzen ditugu 16.000 kontratu, eta gurekin daude ia 13.000 bazkide. Nola sortu zen Goienerro? Zer egiten du Goienerrek? Goienerrek egiten duna da argindar berriztagarria sortu eta merkaturatu bere bazkideen artean. Azkenean, hau sortu zen 2012an, oraindikan orduan berriztagarriak gaur egun nahiko ohikoak dira, edo ja albiste eta iragarkietan asko ikusten dian gauza dira, eolikoak eta fotovoltaikoak eta ohiko merkaturatzaile beti horre ondianak eta nuklearrak, ikatz zentralak bultzatu dituztenak, orain badirudi ja guzti hori gorde dute, eta badirudi ja dena berdea garela. Baina 2012 hartan, oraindik naiz legez aukera egon berriztagarria kontsumitzeko, ez zegoen gure gustoko merkaturatzailerik edo gauza gure gustura egin zitzazkenik. Orduan, hor herritar talde zoro bat juntatu zen, 30 bat lagun edo, eta esan zuten, guk berriztagarriak sortu nahi ditugu guretzako, eta aldi berean konsumitu nahi ditugu berriztagarri horiek. Urte horretan, 2013an, Rajoy zuen gobernuan, Sorioa ministroa, gogoratuko dezute eguzkiari zerga eta gauza guzti horiek, berriztagarriak proiektuak ere incentibatzen zutzi zian, orduan, 30 lagun hauek gelditu zian pixkat
kontuei eta begira esan ez, proiektu berriztagarri baten sartzea orain suizidioa da, ez? Eta erabaki zuten, zerbait egingo dugu, zer egingo dugu, merkaturatzeko aukera badagonez, egingo dugu merkaturatzaile bat sortu. Argindar berriztagarria erosi dezakegu merkatuan, zertifikatu hori duena, eta berriztagarri hori salduko dugu gure bazkiden artean. Inguruko adituei, ezagunei eta horrela galdetuta, energia kontuetan zebiltzan nahi, esan zuten, zuek zoratu zeate. Badakezute hor merkatu horretan ze irabazi gutxi dagoen eta ze diru kantitateak mugitu behar diren, eta gainera dabiltzan konpainia handi horiek, ez? Aurrera ekin zioten eta 2013 urtean bertan ja lehenbiziko langilea kontratatu genuen, bazkide langilea, bolondres bat bazkide langile bihurtu zen, eta jornada osoa dedikatu zion horri. Era berean, lehenbiziko kontratuak, argi kontratuak egiten hasi ginen, eta lehenbiziko fakturak emititzen. Eta pixkanaka azten, eta konfiantza sortzen, eta konfiantza horretatikan, etorri zidan lehenbiziko kontratuak enpresa handiagoekin, argindar potentzia handiagoa behar zuten kontratuak, eta baita udaletxetako lizitazioak irabaztea ere. Bitartean, lehen komentatu den bezala, energia enpresa ohikoak, pixkanaka, baita ere ikusten zen prozesuen nola egiten zijoa zen, argindar berriztagarrietara. Gure nahia, haserako nahi hori, sorkuntzakoa hortzegon eta sorkuntzako proiektutan sartzeko, 5 urte pasa behar izan zuten, eta bitartean hor bazen, bai bolondrez eta bai azten zijoan langile talde bat, proiektu horiek bilatzen. Goienerren oso garrantzitsua da, bolondrez paper hori bertatik sortu zalako proiektu guztia, ez? Eta oraindik ere mantentzen dugu. Orduan, hauentzako, bolondresak eta langileen parte hartzea bultzatzeko, sortu zan Goiener elkartea. Elkarte, irabazi asmorik gabeko elkartea, kooperatiba bezala, eta bere helburua hoxe, parte hartzea eta uztartzea pixka bat, langile eta bolondresen arteko lan hori eta aginte mota horizontal bat. 2018an iritsiko zen, Goiener taldearen hirugarren oina, eta oina hau da sorkuntza, haseratik amestutako proiektu horiek. Hasi ginen Fagollagako zentrala erosiz, horretarako dirua eskatu zitzaien bazkidei, eta baita ere, mugaz gaindiko gu bezalako beste berriztagarrien talde batekin, INR-ekin, instalazio fotovoltaiko batzuk egiten lagundu genien beraiei. Orduan baita ere, pixkat Euskal Herri mailako proiektu osatuago bat, mugako bi aldetako lurraldeak hartzen dituna, ez? Horretaz gain, handi gutxira sortu zitzaigun baita ere, Oñatiko ur-jauziak, hor badira hidroelektrika indartsuago batzuk, Fagollagakoarekin konparatzen bali badugu. Sortu zen aukera, horren 10%rekin egitekoa. Berriro, gure bazkideen artean, egin zen galdeketa bat, ia zenek jarriko zuken diru bat, edo soberantzun honetan proiektu honi aurrera eman ala izateko, eta horretarako ere dirua lortu zen. Eta berriki, aurten, martxan jarri ditugu 5 ikastoletan, 5 kooperatibetan, 5 instalazio autokontsumoko, fotovoltaikoko 5 instalazio. Urrengo diapositiban ikusten da, hau da gure goiener.eus domeinuko webgunea, pixka bat sarrera gisa egiten duna, eta oraintxe hitz egin berri dudan gure 3 oin nagusi horiek zein dian. Alde batetik egiten duguna da energia berriztagarria sortu, proiektu berriztagarriak bultzatu, gure bazkideen artean laguntza eskatu proiektu horrek aurrera atera alizateko, eta aldi berean, hauek sortzen duten argi indarra kontsumitu egiten dugu. Hori egingo luke Goiener merkaturatzaileak. Ikusten danez, daukagun volumen horrekin oraindik sortzen dugun argi indarra ez da iristen bazkide guztiak kontsumitzen dutena sortzeko, baino hori litzake helburua.
Eta gero, hirugarren oina, esan bezala, litzake bazkideen parte hartzea sustatzea. Eta hori egiten da, bolondresgoa eta langileak uztartuz Goiener elkartean. Bale, misioa, zein da gure misioa? Gure azken plan estrategikoan, langile eta bolondresen artean, Goiener taldeen misioa honela laburbildu genuen. Hartzen dut diapositiba. Hurbilak izatea, konfiantza sortzea, aniztasuna onartzea, garden jokatzea, parte hartzea bultzatzea eta kontuan izatea pertsonen premiak eta arreta. Pertsonen premiak eta arreta erdigunen jartzen ditugun unetik, nahitaezkoa da hizkuntza eskubideak bermatuak izatea gure bazkidek. Hala nola euskara zaitzeko nahi duten lekuan. Eta nola erabiltzen dugu euskara Goienerren? Euskara zerbitzu hizkuntza gisa azalduko dut. Guretzako apustu bat baino gehiago irizpide ekologikoa da, alegia gure inguru hurbilarekiko begirune bat azaltzen dugu. Eta Goiener bazkideena da, lehen esan deten bezala, eta bazkideak dira Goiener. Eta egunerokoan eskaintzen digun zerbitzuri dagokionez, hurbiltasuna eta konfidantza ditugu balorerik kutxunenak. Eta horre diapositiban jarri dugun bezala, asko erabiltzen deun esaldia da, gertu gaude, gertukoak gara. Gero hurrengo diapositiban ikusiko dugu mapa, Euskal Herriko mapa, eta pixka bat horre azalpenak ere. Bitartekoak, Ainoak berriki esan duen bezala, gure lankideak zuzenean bazkidearekin harremana izango dutenak derrigorrezkoa da euskeraz jakitea. Beraiek egiten duten kixera, ez? Telefonoz eta aurrez aurrekoan, Goienerreko bulego batera balimazoaz, lehenbiziko hitza izango da beti euskeraz. Hori azkenean iruditzen zaigulako, aspiratua edo dagoen hizkuntza batei garrantzia gehiago ematea. Ez dakinak azalduko digu, ez dakila. Eta esperientziak euskerakin, tamalez, herritar asko ohitua dago, bai energia, bai komunikazio konpainiekin gazteleraz egitea, eta gazteleraz ohitua dago faktura. Eta faktura balima da ulargaitza edo ulertzeko zaila, euskeraz are eta zailago, baino batzuk erronka puntu batekin hartzen dute, eta esaten duen, zergatik ez, hauek azalduko dizkiate hitzak zein diren, eta pixkat faktura ulertuz gero, eta nola baita ere hitzaldietan eta ibiltzen gehan, Goiener elkartetikan, hausartzen dira, euskerara pasatzen dira, eta gutxi dira berriz ere gaztelerara buelta egiten dutenak. Eta gero, euskera bera, guk zerbitzu guztia euskaraz emate hori, bada motibo nahiko jende askorentzat ja Goienerrera pasal izateko. Ze konpainia handiek ziurrenik izango dituzte euskerazko zerbitzuak, fakturak euskeraz, baino gertutasun hori ez dute. Eta hurrengo diapositiban badukagu gure bulegoak nola banatuak dauden. Eta lehen esatekin juna, gertu gaude, gertukoak gara. Hasiera batean bulego bakarra genuen eta gainerako puntuak jartzen genituen infogune moduan, bolondresak juten zian. Eta pixkanaka bulego berriak irikitzen junginan, eta iriki ditugu gure lurraldean. Gu ez goaz kanpora, adieraztera nola egin behar den berriztagarrien produzioa eta salmenta. Hori uzten diogu bere lurraldean bakoitzari, ez? Galizian adibidez galiziarrei, gu ez gara ja hor sartzen. Guk azkenean legorretako agurtzanek ematen ditu hitzaldiak, Leitzako Mariak edo Iruñeko Xabierrek, ez? Azkenean, badakigu nor den hitzaldia ematera jundana, ikusi dezakegu han bere herrian, ez? Bertakoa gea. Eta gure bulegoi dagokienez, euskera erabilera ezberdina da, Ordizia Donostia izan litezke euskaldunagoak, Bilbo Gasteiz, pixka bat jaisten da Iruña baita ere, agian gutxiena hitz egitena Gasteiz litzake, ez? Dena den, guk euskera bermatu daukagu bulegoa zabaltzen dugun leku guztietan. Gero aparte, arreta presentzialean, euskera nabaritu dugu asko erabiltzen dela, naiz datorrenak gutxiago jakin edo azkenean euskaraldiak bultzatu ditun dinamikak, ez? Hau bizi belarri prest elkarrizketak gure bulegoetan ohikoak dira. Askotan euskaraz hitz egiten hasi eta konturatu beste aldekoak ez dakila eta
no te cambies esaten dizu, entiendo, eta baino, gure lankideak egiten du euskeraz, entzuleak gazteleraz, eta normal. Gero, energia berriztagarria euskalduntzen. Bueno, energia berriztagarria euskalduntzen, gaur egun, badira beste erakunde batzuk fakturan inguruan eta hitzaldiak ematen dituztenak, baina Goiener hasi zanean, oraindik ez zegoen faktura elektrikoan inguruko hitzaldirik eta antzekorik. Gu hasi ginen pixkat hor berriztagarrien inguruan, fakturak eta gainerakoan euskeraz egiten. Eta aparte hitzaldietan, nola bermatzen dugun pixka bat bizigean gizarte diglosiko honen presentzia, euskera presentzia bizigean gizarte diglosiko honetan, hitzaldia pertsona bakarrak ematen badu, izan liteke parrafoka, adibidez tarte bat euskeraz, beste tarte bat gazteleraz, edo bi hizlari bali madira txandakatuz, edo hitz egiten dena hizkuntza batean eta atzean aurkezten dena beste batean eta tankera horretara. Urrengo atala, pixka bat hemen orain hasi gean ez hizkuntza planarekin martxan, zenbait datu aztertu izan ditugu eta ikusi dugu aurkezpen honetarako eta zenbait kontzeptu azaltzeko egokiak dirala, ez? Hemen diapositiba honetan ikusten dugu nola bazkideek aukera dezakete zein hizkuntza erabili guk bidaltzen dizkiegun komunikazioetarako eta fakturetarako, eta 53ak euskera aukeratua du. Eta arreta presentzialean, bulegotan ere, 51 edo neurtua daukagu erabiltzen dela. Horrek ez du esan nahi, gainerako guztiek lehen azaldu dizueten bezala, euskera ez dakitenik agian entzunez ulertzen dute. 53 horietan ere ziurrenik izango da euskaldunik, baino fakturen zailtasuna eta bar ikusita nahiago izango du gazteleraz jaso barkatu. Gu daukagun erronka da gehiago barrura begira. Kanpora begira asera-aseratikan euskara bermatu nahi izan dugu bazkidearekiko, baino barrura begira, bai azkenen jasan izan dugun irakaskuntza politikak, batzuk euskeraz ere alfabetatuak izan ez direlako, barrura begira lan asko errazago egiten dialako eta eguneroko estres horretan sartuta lan asko erderaz egiten dira, langileen artean. Eta pixkat hori aldatu nahi dugu hizkuntza planarekin. Urrengo datua bolondresei hitz egiteko da pixka bat. Komentatu deten bezala, bolondresak eta langileak osatzen ditugu Goienerreko taldeak, eta bakoitzak bolondresek aldun neurrian parte hartzen du, eta parte hartzen dute baita ere agintaritza edo erabakiak hartze taldeetan. Adibidez, hizkuntza batzordean, gaur etorri da hemen Inez, kaixo Inez, 5 langile eta 5 bolondres gea, eta elkarrekin hartzen ditugu erabakiak. Beste talde garrantzitsu bat, itzulpen taldea da. Itzulpen taldeak egindako lana aurten, azpimarragarria iruditu zaigu, 2008ko iraila arte egindako itzulpenak kontatu ditugu, eta 75 itzulpen izan dira, 75.000 hitz itzuli dialaik. Eta horietatik 10% bakarrik atera dugu itzultzaile profesionaletara. Gainerako guztia etxean egin da. Hortikan ze lektura egiten dugu, bi irakurketa, ez? Alde batetik ona, langileak eta bolondresak prest daudelako behar dana egiteko ahalik eta eduki gehiena euskeraz izateko, baino bigarrena ez da horren ona, bigarren irakurketa, ze esaten dut, eta zergatik euskeratu behar ditugu horren beste gauza, justu aurrez aipatzen unagatik, ez? Gazteleraz asko sortzen dugulako, eta orain hizkuntza planarekin pixka bat horri buelta bat eman nahi digulako. Eta orain pasatzen gara langileetara, langileekin ateratako datuetara baino. Langileen aurretik, kuriosoa iruditu zaigu, lan eskaintzatan, guk atera ditugun lan eskaintzatan bildutako datuak. Lan eskaintzak betetzeko inprimakiak jartzen ditugu eta horriak bai euskeraz, bai gazteleraz. Neurtu dugu zenbat pertsonak betetzen dituzten euskerazko horriak eta dia guztien 26%. Ondoren hartu ditugu betetako datuak eta kurrikulum guztietatik
80ak esaten du euskera menperatzen dula. Orduan hor badago kristoren aldea, 26tik 80ra, 54, 154ak naiz euskera jakin, nahiago izan du gazteleraz aurkezteak kurrikuluma. Eta euskera hobesten den lanpostu baterako hori pixka bat harrigarria. Horrek ze pentsa ematen digu euskaldunak oraindik daukagun komplejo edo euskera baliogarria ez izateko beldur hori, edo agian ez du euskera zulertuko, orduan nahiago dut gazteleraz aurkeztu, pixka bat arduratzen gaitu. Gainera, iruditzen zaigu gauza hau bera enpresatan ere gertatzen dela, bai lehenbiziko hitza esateko garaian, edo zu bazoaz enpresa handi batera, eta han lehenbiziko hitza segurenik gazteleraz esango dizute. Orduan, hor gerta diteken kasua da, bi euskaldun erderaz aritzea. Eta ez da ezer kostatzen lehenbiziko hitza euskeraz botatzea, euskalduna danak asko baloratuko du, eta euskalduna ez danak ziur aski euskera ikasterik nahiko luke, baino ezin du, eta ziurrenik familiarrak ere izango ditu, eta hori baloratuko du. Eta besterik gabe ez bali madaki, eskatuko du gaztelera, eta konpleju hori, kanpora. Langilei dagokionez, hurrengo diapositiban daukagu langileen euskera ezagutza. Goiko zirkuluak dira, hitz eginez eta idatziz, zenbateko maila. Gorritan azaltzen da, ezagutza hori 0 denean, Eta ikusten dugunez, kanpora zure ideiak hizkuntza bidez botatzeko zailtasuna, kanpora begira hitz eginez eta idatziz, zailagoa da. Aldiz, entzunez eta irakurriz, erresago uler ditzakete, Eta orduan, daukagun portzentai horrekin, guri bermatzen digu horrek, hitzez gure artean hartuta arau bat daukagu hartuta gure artean, ahozko arau bat da, eta hitz egina daukagu bakoitza komunika dadila ahalik eta, hobekien eta mintzatzen den hizkuntzan. Naiz eta egon tartean jendea hizkuntza hori ulertzen ez duena. Gero egongo da alboan lagun bat, hori itzuliko diona, xuxurlarien zerbitzua esaten diguna, edo bestela galdetuko du. Hala ere, euskaldunak daukagun gauza horrekin, errespetua badago pertsona bat ez dakina, egingo dut gazteleraz, deno dakigu gazteleraz, zergatik ez dugu egiten gazteleraz. Horrek ez luke horrela behar, eta horiek ere, pixka bat landun egitegun gauzak dira. Gainakoan langileen artean 7% edo euskaltegira doa, eta gero aparte, langilei ere baliabideak eta aukerak eman behar zaizkie euskera zaitzeko. Adibidez, orain arte ordenagailuak banatzen genituen lankide berri bat sartzen zen, eta hau da zure ordenagailua, hau da zure sistema, hau da bere sistema eragilea, eta bere hizkuntza. Eta hizkuntza erdera zen, klaro, denai berdine jarriz. Orain galdetzen dugu, eta hau galdetzen hasi geanetik, 4 ordenagailutatik 2 euskeraz jarri ditugu. Horregatik, aukerak eman ere inberdiala goratzea. Eta bukatzeko, pixka bat, Goienerren euskeran argazkia hoxe da, irudi horrek errepresentatzen duna. Alegia, zaindu dezagun euskera, eta bizi duen desoreka pixka bat berdintze aldera edo, euskera hori erdigunean jarri behar dugu. Goienerren egiten dugu sareetan, beti euskerari garrantzia gehiago ematen diogu, bai posizioz, bai eduki gehiago argitaratzen ditugu. Adibidez ez ditugu argitaratzen edukiak gaztelera hutsean, itzulpenaren zai egoten gera, eta antzeko gauzak. Da horrekin ikuste dut, eskerrik asko, eta Anje Dualdek bere kanta batean esaten duen bezala, aprobetxatu eka botatzeko, maita nazazu gutiago, goza nazazu gehiago, alegia, aipa nazazu gutiago, mintza nazazu gehiago. Eskerrik asko. Eskerrik asko Asier, gauza pila kontatu dituzu, oso interesgarria. Galdera bi dauzkat, baina biak lotuko ditut. Eta honako hau, Euskal Herrian enpresa desberdinak daude, argindarra saltzen, energia berriztagarrien inguruan, zein da egoera momentu honetan euskarari dagokionez enpresa hauen artean, eta testu inguru horretan zein da euskarari dagokionez Goienerrek dituen
erronka garrantzitsuenak. Lehen Euskara Plana ere aipatu duzu, gauza batzuk aipatu dituzu, orduan testu inguru honetan zein da Goienerren erronka garrantzitsuenak. Eskerrik asko. Bai, zuri. Bueno, lehenbizi esan behar, ziurrenik, ohiko enpresek ja behartuta, hemen ikusi dugu, ditugu beste adibide batzuk, bai bertakoak diralako, edo bai azkenean euskerak ere bere merkatua baduelako, ez? Ja euskeraz eskaintzen dituzte fakturak eta ziurrenik zerbitzua baita ere, ez? Baino, telefonoz deitzen dezunean, edo beraien bulego batera zoazenean, lehenbiziko euskera ziurrenik ez dizute euskeraz egingo, edo telefonoz deitzen dezunean, euskeraz entzun nahi baduzu, sakatu bat sakatuko dut, agian 10 minutu eukiko naute zai, eta gero erantzunik emanez, eta orduan, bezeroan aukera izaten da gaztelerara botatzea, argi eta garbi. Eta gero bigarren galdera, bai, zeintzuk dira dauzkatzuen erronka garrantzitsuenak. Bai, komentatzen nuen bezala erronka garrantzitsuena da barrura begirakoa. Gu kanpora begira ikusten dugu gure burua bazkideak asetzen ditugula, beti bada bazkideen bat esaten diguna, hau ez dezu euskeratu, eta hori ere ondo etortzen zaigu, egia da, guztia dena perfekto eramatea zaila izaten dela, baino, hoxe da, batez ere barrura begira, barne komunikazioa, barne lanak euskeratzea, hori euskeraz egin alizatea, edo ez eginda ere komunikatzeko aukera barruan, euskera gaztelera adinakoa izatea, ez? Oso ondo. Eta beste galdera bat egingo dizut, jak denborarekin ondo gabiltzan, badakit aplikazio batzuk eta software batzuk eta ere landu dituzuela, eta horiek ere euskeraz landu dituzuela edo prestatu dituzuela, horietaz zer egin duzuen eta izan dituzuen arazo edo oztopoak edo pixka komentatzea gustatuko litzaidake. Bai, ulertuko duzuenez, merkatu elektrikoa merkatu konplexua da, eta software propioa guk geuk garatua da, eta lehenbiziko momentutik software horrek batez ere barrura begirakoa beste kontua da, baina kanpora begira erabiltzaileari bai fakturak jaulkitzeko garaian, edo intraneteko zatiak, mezuak, gauza guzti hori denak euskeratuak daude hasiera batetik, eta software hori pentsatua dago beste hizkuntzetara baita ere itzultzeko. Eta adibidez, bada hor Galizian Nosa Energia izena duen kooperatiba bat, eta beraiek gure softwarea erabiltzen dute galegoz, itzulpenak noski beraiek egiten dituzte, baina garapenaia eginda dago beste edozein hizkuntzatan erabili ahal izateko. Oso ondo, eskerrik asko. Besterik ez, orain dakizuen bezala, mahai-inguruaren unea etorriko da, baina mahai-inguru hori prestatzeko 5 minutu behar ditugu, eta beraz, 5 minutuko atzeden alditxo bat egingo dugu, eta berriro egongo gara. Eskerrik asko guztioi.
Eguberri on guztioi, dagoeneko jagon jardunaldi hauen azkeneko txanpara iritsi gara, eta kasu honetan solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako, zerbitzuak, enpresek zerbitzua euskaraz emate aldera, heldu beharreko edo erronka berriei azpimarra egingo diogu, eta horretarako, orain arte, esperientzian euskaratzea aldera, esperientziak kontatu dizkiguten enpresen kideekin adituko gara, horretarako hemen daukagu Kutxabankeko Ainhoa Arruabarrena, El Corte Ingleseko Iratxe Zuazola, eta Goiener Kooperatibako Asier Arzuaga. Jagon jardunaldiaren 25. edizioa dugu hau, baina nolabait esateko erabat ezberdina da, pandemiak eraginda formatu aldatu behar izan dugu, streaming bitartez ari gara, eta hain zuzen ere, harin mutur horreri ekin nahi diot, pandemiarak izan duen eragin oneri ekin nahi diot. Ez azken batean, dagoeneko itxialdi bat bizi izan dugu, bigarren itxialdia ez dakit ate joka daukagun ala ez, espero ezagunez ez, baina argi dago, egoera guzti honek gure harremantzeko, kontsumitzeko, aritzeko sistema modua aldatu duela, online moduan, digital moduan kontsumitu izan dugu, harremandu gara lagunekin, eta hori, zalantzabarik ekonomian ere zerikusia izan du, eta baita ere, Euskararen ikuspegitik askotan hizkuntza paisaiaz aritu izan gara, euskalduntzearen normalizazioari begira, hizkuntza paisaia, eleaniztasunaren isla oso ona izan da. Kasu honetan, esango genuke hizkuntza paisaiak izaera digitala ere baduela, kaletik sarera salto egin dugula, eta hain zuzen ere horreri egin nahi diot aurre, bi galdera botako dizkizuet honen kontura. Lehengoa izango litzateke, pandemiaren egoera honetan euskarak zelako portaera izan dau, zuen enpresetan nola egin dio zuen aurrei hizkuntza kudeaketaren ikuspegitik nola egin dio zuen pandemiari aurre, eta bigarrena, bezeroek zuen enpresetan online kontsumitzeko, aritzeko, kudeaketa egiteko, azken batean zerbitzua emoteko euskaraz, bezeroek aukera hori aldokate, ez dakit, Ainhoa? Gure zerbitzuak ehuneko 98an euskeraz ematen ditugu. Eta agian pandemiak edo itxialdiak, hasierako lehenengo olatu hartako itxialdiak eragozpenen bat sortuzun, erabakiak oso azkar hartu behartzialako, gaur hartzen zen erabaki batek biharko ez zulako balio, eta aldaketa asko egin behartzialako, eta gero bezeroengan produktu berri zehatz batzuk atera behar izan genitulako, eta batzutan hizkuntza aldetik ez genulako bermatzerik izan momentu batean. Edo komunikazio batzuk urgentzia batik gazteleraz bakarrik ateatzen zialako, baina hurrengo eguneako iaia konpontzen zian. Zentzu horretan, zerbitzua bermatua daukagu iaia ehuneko egunean, eta horre aldaketarik handirik ez dugu euki. Erabiltzaileen aldetikan, pandemiaren ondorioz, egia da, operatiba edo igo egin dela, kanal telematikoetan, bai banka online eta banka mugikorrean, eta nabarmen ikusten den datu bat lehen komentatu dut, gazteleraz egiten dian operatiba horien igoera ehuneko 20koa izan baldin bada, euskeraz egondan igoera ehuneko 60koa izan da. Noski, oinarria txikiagoa da, baina nabarmena da, portzentai aldetik ehuneko 20 gazteleraz eta ehuneko 60 euskeraz, postekoa da. Eta egia esan, esperantza asko daukagu, online ospatuko dugun euskaraldi honekin, ia hor ere igoera badaukagun. Egia da, zerbitzuak guk eskaintzen degula, euskeraz eta gazteleraz. Eta ondorioz, erabiltzaileak aukeratu behar dula, orduan, ia hor igoerak badauzkagun. Betek, El Corte Inglesetarako kontsumoan alorra izan da, online salmentak izugarri egin zuten gora, kate famatu batek eman zuen datua, ehuneko 95 zuela gora online eskaeren zerbitzua, beste supermerkatu batzuk esaterako bertan bera utzi behar izan zuten zerbitzua aurre egin ezin da. Zuen kasuan, El Corte Inglesen euskararen kudeaketatik aldaketari somatu duzue, eta bigarrena, El Corte Inglesek online erosteko aukerarik aldako euskeraz, zerbitzuri badago, etorkizun batean jartzeko asmorik aldago?
Bueno, jakina, konfinamendu garaian aldaketa nabari izan zen, ez? Kontsumitzeko modua aldatu zen, erabat. Guk lehen aipatu dudan moduan, online bidezko salmentan, hor momentuz ezin izan dugu implementatu euskararen erabilera. Oso erronka handia da, zailtasun handiz josia, eta pentsatzen dugu oraindik ere, pixkat falta zaigula, ez? Hori implementatzeko. Erabilera, gure hemengo zentroetako informazioa bai egiten da, hori eguneratu egiten da, baina hori ez da kontsumitzeko, azkenean da kontsultak egiteko, beste barik ez. Aurrez aurrekoan ipintzen da indarra, bai, baina kontziente gara online arloan ere ipini beharrekoa dela. Sare sozialetara salto egiten ari gara pixka bat, euskararen arloan, horre ere poliki, baina bagoaz, orain euskaraldia datorrela ere, gauzatxo batzuk egin ditugu, sare sozialetarako, baina, poliki-poliki, guretzat pauso handia da, eta momentuz dimentsionatu gabekoa ere bai, Azier zuen kasuan, zuen aurkezpenan zuk zeuk alpetu duzu, gertutasun adierazteko tresnatako bat euskara dela? Imagino zentzu hortan hortik ari zaretela? Bai, guk arreta emateko aukera azkenean enpresa txikia gea, eta eguneko egunean 5 arreta puntu ditugu, eta eguneko egunean zerbitzu euskeraz eskaintzen dugu, eta pandemiakin ere berdin gertatu da, presentzialak itxi behar izan ditugu bulegoak, orduan arreta presentziala ezin eman izan dugu, eta arreta presentzialak beti gora egiten du euskerak, euskera ez dakin jendeak presentzialean erresago, ez dakina edo gutxiago dakina presentzialean errezago onartzen du euskeraz beraekin egitea. Ari gara denbora guztian perfil, implementatzen ari den perfil berri horretaz, perfil digitala, eta zalantzabarik, aipatuko nuke gazteak direla, gaitasun digital gehien daukaten sektoretako kideak, zuen aldetik, zuen enpresetan, bezeroak saikatzeko orduan, bezero gazteek esaterako hizkuntzari dagokionez zelako autua egiten dute Iratxe? Danetik ikusten da, egia esan gazteek agian naturalitate handiagoz egiten dute, baina guk batzuetan ikusten duguna da, urteetan eta historian zean proiektatu dugun irudia hizkuntzarekiko, horrek egiten digula traba batzuetan. Gazteek ikusten dutenean, bide bat dagoela euskaraz egiteko, berez daukate eta egiten dute. Baina batzuetan bultzada hori behar dute, inguruan ikustia erabilera edo aurreko bezeroak erabili duenean erak haiek azkarra joaten dira euskarara, baina agian bultzada hori behar dute. Berezko badakarte batzuetan bultzada beharrezkoa izaten da, baina bai, jakina gazteen artean naturaltasun handiagoz ikusten da. Zuek, Asier, somatzen duzue alderik bezero tarte hortan? Gure kasuan gazten euskara erabilera, euskak izuena, esan dezakegu kasik ehunekoa dela. Etortzen zaigun gazte perfilea euskalduna da normalean, izango dira kaso puntual batzuk agian hiriburuetan eta horrela, baina normalean gaztea bada euskaraz nahiko du ziurrik. Kutxabanken kasuan? Gure kasuan, gazteen erabilera ratioak bikoizten dute gure bataz bestekoa. Zentzu horretan ongi dago, baina dena den erabilera ere bajua da pixka bat, lehen Asierrek esaten zuenaren arira. Online aritzeko orduan, oraindik kosta egiten zaigu zenbait gaietan, hori, euskeraz konektatzea. Ez dakit ohitura falta dan, edo gure nabigatzaileak eramaten gaitulako erderara eta oso aktibo izan behar dezu zure hizkera aukeratzeko, edo zer. Zentzu horretan, bai, pixka bat gazten erabilera bultzatze aldera, Uemakin egin dugun hitzarmenaren arira, Uemako herritan, 30 urtetik berako gazte guztiei, aldatu diegu bezero fitxan hizkuntza. Eta lehen gaztelera zaukanari euskera jarri diogu. Ja hori martxan jarri dugu eta ez dugu intzidentzia bakar bat ere euki. Osea, hor ikusten da askotan ez ditugula gauzak egiten, ez dakit, eramaten gaitulako, ez, eguneroko gurpil horrek. Eta beste pauso bat egingo duguna da, hemendik aurrea ematen diren bezero alta berri guztiak, 30-tik berako guztitan, ez dakit, por defecto edo, euskera sartuko diegu. Orduan, pixka bat, landu nahi duguna da, gure partetik ere proaktibotasun hori euskera bultzatzeko gazten artean.
Eta horrek sortzen duena da, kutxazainetan, SMS-etan, newsletterretan egiten ditugun bidalketak jasotzen dituztenean, gure partetik guztiak, gure inpakto guztiak beraiengan euskara hutsez izango dira. Eta gazteak aipatu ditugu, baina gazte ezalatago, zuen enpresetan hizkuntza kudeatzen hasi zinetenetik, zuen bezeroen hizkuntza hautuan aldaketa somatu duzuen, nolabait euskarazko eskaintza horrek zelako bilakaera izan dute? Gu hasi ginean gure hizkuntza elebiduna zen, gure hizkuntza eskaintza elebiduna zen, eta nahi eta nahi ez egiten genituen bezeroei egiten genizkien komunikazio guztiak elebitan zian. Gero sartu zen, bezero fitxan sartu zen hizkuntza hautatzeko aukera hori. Orduan, euskara hautatzen duenari, euskara hutsez bideratzen dizkiogu komunikazio guztiak. Eta gaztelera hautatzen duenari, elebitan. Orduan, alde hortatikan presentzia handia da. 2008an, egintzan kontsumitzaileekin egintzan eta erabiltzaileekin egintzan dekretuarekin, bezero fitxan gaztelania hutsez hemen Hego Euskal Herrian ez de gusten. Osea, nahi eta nahi ez da, edo elebiduna, edo euskaraz. Eta gero datorren urteari begira, proiektua da, gure bezero fitxan euskara hautatuta duten bezeroei kudeatzaile euskaldun bat jartzea, bermatzea zerbitzu hori ematen zaiela. Hori dago hurrengo pauso bezala. Asier, zuen kasuan, lehen gazteak aipatu ditugu, oro bar? Bai, urte gutxi daramatzagu eta neurtua daukagun euskara erabilera bakarra da, presentziala urte guzti horietan, arretako puntuetan, eta gutxi gora bera daramatzagun hori zazpi urteetan, 150-etik goragokoa da euskararen erabilera eta hortxe mantentzen da, erdizkakasik. Korte Inglesen kasuan, Iratxe? Guk lehen aipatu dugun, erronka handienetako bat guretzat izango da erregistro hori jaso ahal izatea. Bai barne bezerotik, bai kanpo bezerotik. Gaur egun ez daukagu erregistro hori. Komunikazioa ezin dugu bermatu euskeraz, zuzeneko komunikazio hori arlo idatzian, eta autua egiteko modu bakarra da webgunean, tokian tokiko, hemengo zentroetako informazioari dagokionean, eta baina komunikazio zuzena idatzia, bezeroak etxean jasotzen dituen postak eta eskutitzak eta ez daukagu hori datua oraindik finkatuta eta hor falta zaigu. Gaia aldatuz, aipatu nahiko nuke, aste honetan ezagutu dugun berri bat, aste honetan bertan, Euskararen Gizarte Kontseiluak eta ELA eta LAB sindikatuek, enpresetan Euskara planak negoziatzeko eskaria egin dute, nolabait esateko, berdintasun planekin gertatzen den bezala, lantoketan Euskara planak ere egin daitezkeela nahi dute. Honek nolabait agerian uzten du, zelako garrantzia daukaten, enpresetan hizkuntzaren kudeaketa bezalako jardunaldiek, ezta? Nolabait, hizkuntzaren kudeaketa enpresaren izaeran bertan errotuta egotea, ezta? Eta gira da, enpresa bakoitza, hizkuntzaren kudeaketa eremu ezberdinetatik egiten duela. Gero eta gehiago entzuten da esaterako, nolabait, euskararen kudeaketa gizarte erantzukizunarekin lotzea, beste enpresa batzuetan agian kalitatearen kudeaketa edo kalitatearen ikuspegitik kudeatzen dute. Zuen enpresetan zeintzuk dira irizpideak nola jorratzen ezadete eta zertan ari dira sakontzen. Eta bigarrena, enpresaren zein arlotan kokatzen duzue hizkuntzaren kudeaketa? Asier? Guk hizkuntza plana guentxe jarri dugu abian, bai izan ziala asmoak lehenago abian jartzekoak, baino daramagun karrera dela eta lanerako daukagun karga, pixkat atzera bezala galditu zaigu. Eta aurten ja izan da momentu erabaki duguna, hasi behar dugu eta eman behar dugu gurra honi. Kontua, guk gure aitzakia geneukan bazkideen beharra betea zegoela, baina egiteko lanketa daukaguna da barrura begira. Hori da pixka bat pendiente daukaguna eta ziurtatu nahi dugu baita ere langileen hizkuntza eskubideak ere betetzen diala. Iratxe, Korte Inglesen nun kokatzen duzue, zertan hobetzea edo?
Euskara plana gurean plan independentea da. Ez dago beste plangintza baten barruan txertatuta edo horren menpekoa, ez? Independentea da, baina aldi berean eragina arlo guztietara zabaltzen du. Zeharkako plana da, eta orduan gure ulertzeko moduan arlo guztietara llegatu behar denez kudeaketa berea dauka. Eta zeharkakoa izatea oso garrantzitsua da. Azkenean esan dugun moduan, kanpo bezeroaz gain, barneko bezeroa ere zaindu nahi dugu orain, ezta? Eta lan hizkuntza moduan lantzeko hobe onena da guretzat transversala izatea eta ez beste baten menpe egotea, zuzendaritzatik beti etortzen delako. Kutxabanken, ego? Kutxabanken 3 irizpide daude, hizkuntza irizpideetan nabarmen azpimarratuko nituzkenak, alde batetikan legalitatea, herrialde bakoitzean daukagun legalitate, hizkuntza legalitatea den araudia errespetatuz, gero bezeroen aukeraketa errespetatzen dugu, eta horretarako bezeroen fitxan daukagu hizkuntzaren hautaketa, eta azkenik euskeraren presentzia paisaian bermatzen dugu herrialdearen arabera. Eta nun kokatzen da, Kutxabanken hizkuntza kudeaketa kokatzen da komunikazio sailaren barruan, izango litzake komunikazio saila, hizkuntza kudeaketa eta gizarte erantzunkizuna. Aurrera begira, asmoa gizarte erantzunkizunaren barruan sartzea, genero gaiak, ekologiako gaiak eta hizkuntzakin lotuta. Eta Sordasaldi honetan, etorkizuneko erronkezale garela, nola irudikatzen duzu hizkuntzaren kudeaketa zuen enpresetan hemetik 10 urtera esaterako? Iratxe? Bueno, nik bereiztu egingo nuke batetik euskararen kudeaketa eta bestetik hizkuntzen kudeaketa, ez? Euskararen kudeaketari dagokionean, lehen esan dudana, modu proaktiboan eta etenik gabe, azkenean joan behar dugu egokitzen kanpoko gizartera, barneko gizartera, eta gure baliabideekin jokatu, ez? Orokorrean hizkuntzen kudeaketa, horre beste modu batez ikusiko nuke, agian kanpo ikuspegi bat eduki beharko genuke zabalagoa, eta nik momentu honetan ez daukat. Azkenean, klaro, Espainia mailako kontua da eta hizkuntza gehiago sartzen dira, ez? Baina euskararen arloan momentuz etengabe jorratu beharreko zeozer eta beti dinamikoa izan behar dena. Zuen kasuan? Neri bururatzen zaitena 10 urte begira da lehenengo gauza ilusioz. Ez dakit nola, baina ilusioz. Hori espaldin badaukagu, jai daukagu. Eta hor ikusten dutena da, lehen esan duten bezala, aberastasun asko daukagu, herrialde bakoitzak bere historia dauka, eta asko daukago ikasteko 3 herrialdetatik. Orduan, hartuko nuke agian Araban momentu honetan dagoen, Araba eta Nafarroan egon daiteken motivazio hori, oraindikan bide asko daukatelako egiteko, eta motivazio hori beharrezkoa daukagu. Beste herrialdetan agian akomodatu xamarra gaude. Bizkaiak eukidun sistematizazio hori ezinbestekoa da, bestela gora bera asko daukazu eta urte batian lanian hastentzea, gero eroitzen zaizu. Naiz eta hizkuntza gaietan rekurrente izan behar dugun eta azkenian esaten da bezala dena asmatuta dago. Egin behar da ekin eta ekin eta ekin. Eta gero Gipuzkoan eman dian erabaki sendo batzuren ondorioz ikusi dugun aurrerapena, ez? Kontratazioaren gaiak eukidun indarra eta, kontzientziazio hori. Hortxe ikusiko. Estimatzen da, egoera ingurumari honetan, albiste negatiboak etengabe entzuten ingurumari honetan, ilusioa bezalako hitzak entzutea. Ezinbestekoa da, ez da, bestela. Asier, Goienerren hemetik 10 urtera? Baita ere gure ilusioz eta batez ere lehen aipatu dudan barruko euskeran egoera hori erabilera gazteleraren adinakoa izatea. Ezin duguna da jarraitu sortzen dugun dokumentazio, barnerako dokumentazioa den guzti hori gazteleran egiten eta gero beharrezkoa dana itzultzen. Polita litzake
euskeraz egitea gazteleraz bezain beste. Eta kanpora begira, hizkuntza aipatu duzu hizkuntza plana, eta hor ja oso polita litzake ditugun etorkin mordoa izan da, badakitarretako lankideek gurutziltzatuko nautela, baino jakitea hizkuntzak, ez dakit marrokieraz edo beste hizkuntza batean eskaini ahal izatea, hori litzake dakit oso. Galdera oso erraza ingo dizuet, ñabardura semantikoa ematen dago, baina atzean asko egon daiteke, eta honontzei lortuko duzu zergatik. Hizkuntza kudeaketa gastua ala inbertsioa. Nola ikusten duzu? Gastutzat hartzen duzu, inbertsiotzat hartzen duzu, Iratxe? Ez, argi eta garbi inbertsioa. Gastua da eta norabide bakarreko zera da, ez? Inbertsioa beti da zirkularra eta azkenean alegin hauek beti bueltan etortzen dira eta, guretzat argi eta garbi inbertsioa da. Ez bakarrik dirutan, aleginetan eta errekonozimenduan ere bai. Asier? Bai, guretzat ere bai. Hizkuntza plana abian jartzea proposatu genean, zuzendaritzatik baita ere esan zitzaigun aurrera, baliabide guztiak, eta badakigu azkenean langileak alduntzen nahi gehala, eta gero horrek buelta izango dula. Dirua, nik garai batean lankide bat, beha politikari izan dakoa, esan du, hor dirua bota behar da, erruz! Beti esatez duen. Bota ez dakit nitza, baina inbertsioa. Ainhoa? Zalantzari gabe inbertsioa. Inbertsioa negozioaren aldetikan, gero etekina sortzen dulako, eta badago nik uste euskerak zalantzari gabe sortzen duen lotura bat, bezeroekin lortzen duen lotura bat, eta da konfiantza gehitzen dula. Batez ere banakakoan, iruditzen zait, bezeroarekin lortzen dezuna harremana askoz ere gertukoagoa dala. Orduan, hor egin ditzazkezun, aurrera pauso eta inbertsio guztiak gero etekinak ekarriko dute bueltan. Badira, hizkuntzaren kudeaketa egokia egiteko lagungarriak diren hainbat tresna, eta horietako batzuk, esaterako, kalitate ziurtagiriak dira, egia da, mota askotako dagozala, ingurumen sailekoak, zerbitzuaren gaitatea, jasangarritasuna, euskarazko zerbitzua neurtzen duten agiriak ere badira, hor baditugu bi, alde batetik bai euskarari elkarteak ematen dituenak, eta bestea Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikaren sailburuordezatik sortu zen bikain ziurtagiria, gaur bertan hemen jardunaldi hauetan hizkuntza politikarako sailburuordetzako lankideak izan ditugu honetaz ere hizpide. Zerako garrantzia ematen diezue enpresakarako ziurtagirei, bezeroentzako arreta kalitatea neurtzeko erabiltzen alduzue, ari zarete, badukazue, lortzeko bidean zaudete, ari zarete? Lehen komentatu dut, guk Kutxabanken 4 erronka ditugu, eta laugarrena, ez garrantziagatik, baina, laugarrena aipatu dut ziurtagirien gaia. BBKak eta Kutxak lortuak zituzten, baina Kutxabanken ez dugu lortu. Egin genuen 2017an neurketa bat, eta egia esan, oraindik bide asko genuen ziurtagiria lortzeko. Gure helburutakoa da, zalantzari gabe, iruditzen zaigulako prozesuak eta lantzeko beharrezkoak direla. Bidean zaudete, baina nino etxean badira bai, oraindik etxeko lan asko daukagu egiteko, ziurtagiria lortu alizateko. Baina, behintzat, erronkatako bat hori da. Zuen kasuetan, Korte Inglesan ez aterako? Guk ere bai, guretzat erronka handienetako bat da. Guk beti nahiago izaten dugu humiltasunez eta gure oztopoen eta zailtasunen aldetik ikusi, ez? Oso argi dugu, bebai, espektatibak sortzea, faltsuak baldin badira, gero horrek ere buelta daukala, ez? Orduan oso jabe gara muga asko ditugula, egin beharreko bidea oraindik oso luzea dela, egia da, ziurtagiri horiek lortzeko bidean lagungarri asko dagoela, ez? Eta horrek begiak zabaltzen dizkigula agian ondo egiten ez ditugun gauzak ikusteko. Baina jakitun gara asko daukaguela egiteko eta oraindik ere epe motzean behintzat ez dugu pentsatzen bai euskarari edo bikain bezalako ziurtagiriekin. Agian lehen HPSek aipatu du tartean agian beste zehozer pentsatuko dela, ez?
orduan ere pentsatuko da nuke, baina gaur egun oso erronka handia Eta da. lortze aldera bitarteko helburu batzuk jarri dituzue edo Barkatu. ziurtagiriak etorkizun batean lortze aldera tarteko helbururi jarri duzue, tarteko bideren bat markatu alduzue? Bai, jakina, guk eguneroko lanean manejatzen ditugun tresnak kalitatea lantzeko tresnak dira, ez? Euskararen referentzia markoa eta hori guztia kontuan hartzen dugu eta hildo horretatik lan egiten dugu. Ezagutzen dugu tresna, manejatzen dugu nolabait, baina horregatik hain zuzen ikusten dugu non gauden eta zer daukagun egiteko. Ahulguneak handiak dira oraindik. Goiener? Bai, gu ere, guri ziurtagiria, kalitate ziurtagiria, lehenbizi, bazkideak ematen diguten hori, ez, bazkideak onartzen badituela gauden bezala, ongi etorria bedi, horri begiratzen digu, horri ematen digu garrantzia, baina bai hizkuntza batzordetik eta bai ikusi ditugu, urratsak eman behar ditugura, horiek lortze aldera, eta gero batez ere lehen komentatu dudana, ez, batez ere barrura begira, langiloi begira, hortikan hor daukagu lan egiteko, eta ziurtagiri horiek lortze aldera, ia, hurrengo urtetan zelako bide egiten dugu. Kalitatea lortze aldera ziurtagirien afera aipatu dugu, baina bada beste tresna bat ere oso lagungarria dena eta bezeroen kexen kudeaketa izaten da. Datua begiratuta, kexa gehien jasotzen dituzten sektoreak banka eta argindarra dira, online merkataritza ere igotzen ari da kexa kopurua alde hortan, baina baita ere saltoki handien eta garraionetan dira, ezta? Enpresentzat bezeroen erreklamazioak hobetzeko aukera zino behar dira, beti komentatzen da kexa bat ondo kudeatu ezkero aldeko puntu bat ere badela, eta euskararen alorrean ere kexak badira. Euskarrian baditugu bi zerbitzu kexak kudeatzeko, alde batetik hizkuntza eskubideen behatokiak ematen duena, eta beste aldetik Euskal Jaurlaritzak elebide zerbitzua dauka bertan kontsumitzaileek, euskararen inguruko kexak planteatzeko. Zuentzako alako zerbitzuak lagungarria dira, jarraipena egiten duzue hortik etortzen diren kexen inguruan, hobetzeko neurririk hartzen da kexak ikusita? Zalantzarik gabe. Nik uste dut oso iturri aberatsa dela gure errealitatea ezagutzeko. Batzutan zuretzako oso arrunta den edo imaginatzen dezun egoera bat salatzen dutenean esate duzu, nun nago, ni Gipuzkoako arduradun bezala orain dela ez dakit, pare bat hilabete, eukinun salaketa bat, bulego batian, persona bati erantzun ez egoki bat eman zitzaiolako. Oso herri euskaldun batian. Nik ez dut imaginatu ere egiten hori gerta daitekenik. Baina geratzen nahi, zarean zabaldu zen. Bai. Aparte, kanal ofizialoik ere zareak ere asko amplifikatze dute. Horixe da. Orduan, hor, zalantzari gabe, buru belarri sartzen geha, baina ez bakarrikan hizkuntza kudeakoetako arduradunak, sareko arduradunak sartzen geha, eta batzutan nik uste dut, inkluso esango nuke ona dala. Alerta bat piztutzen dizutelako eta berriro piztutzen dezulako sensibilidade bat, ez? Orduan, zalantzari gabe eta neurriak hartzen dira, noski. Eta bai euskara behatokiarekin eta elebidekin egiten duzu ebiekin? Baita, harreman zuzena dago hizkuntza arduradunekin, bai. Korte Inglesen kexen kudeaketa imaginatzut ere, zerbitzu horrek bere biziko garrantzia izango duela? Bai, oso gutxitan, aiagon zaizkigu kexak, bietatik heldu ere bai. Egia zan, berak esan duen moduan, aberasgarria da. Batzuetan, begiak irekitzeko balio diguz. Guk uste dugu egiten ari garen ondo dagoela, nahikoa dela eta heldu egiten dela, baina batzuetan, kexa horren bidez konturatzen gara igual, ez dela heldu guk nahi genuen tokira, ez? Alde batetik hori, hizkuntzen eskubideak. Kexak alde bietara doaz, lehen azaldu dut, normalean, ohituta gaude, kexak tortzen direla zehozer euskeraz ez dagoelako, zehozer edo norbaitek ez duelako euskeraz nahi zuen arreta lortu, baina etorri zaizkigu kontrakoak ere bai. Kexak kartel jakin bat euskera utzian egon dalako, eta gainera hori duela gutxi. Eta gero bai, oraindik ere gainditu ez dugun zehozer hemen gure herri txiki hontan, lupa ateratzen dugu euskeraz egiten denari, eta nola egin den hori, nolako itzulpena den, nolako jatorria duen, nolako hori ere batzuetan gutxitan, baina hori ere
oraindik uste dut, ez dugu lastindu hautza horrez, gutxitan, baina kritikatxoren bat edo beste ere heldu da. Zorrotzegiak algara batzuetan, kritikekin? Bai, geure buruari harrika batzuetan, bai. Antzinako jarrerak direla uste dut, batzuetan ez ditugu erabat gainditu, baina, bueno, edozein kasutan ere askotan aberasgarriak dira, eta beste batzuetan ez dira aberasgarriak, baina, bueno, danerako hau. Zuen kasuan? Gure kasuan, enpresa txikia izaki eta kexak gutxi izan dira, baina izaten dianean aztertzen dira, eta bada, azkenean etxean ibiltzeko enpresa bezala, ez etxekoa geha, orduan telefono zartu zuzenean pertsonarekin hitz egin oso kontaktu zuzena da, eta hizkuntzan inguruan izaten dira tarteka mezuren bat, edo haizu hau ez dezute ondo jarri, edo olako, baino orokorrean nahiko ondo ematen dugu, eta guretzako izaten dira beste enpresak jasotzen dituzten kexak gero gurera etortzeko aitzak izaten da, ze hasi berria gea eta dena egiteko daukagu, eta besteak gaizki egiten duten heinean guri etortzen dizkigu asko. Badago, lehen esan duzu, merkatu elektrikoan badago olako moskeo orokor bat, jendea bezero oso gaizki sentitzen da, eta orduan ikusten duenean alternatiba bat, txikiak ez dakiz prezioz, ondo, merkeago, bagoaz, eta azkenean guk jasotzen ditugu besteen kexen ondorioa. Oraintxe bertan Eusko Jaurlaritzak hizkuntza kudeaketen inguruan dauzkan bi tresna aipatu ditugu, elebide zerbitzua eta bikain ziurtagirien jorratze hori. Zentzu hortan, administrazioen aldetik egindako lanaz eta sustapen politikaz zelako ikuspegi daukazue? Zertan egin behar da aurre, zer hobetu daiteke? Nola ikusten duzue lan hori? Gu enpresa, zerbitzu enpresa garen neurrian, eta, daukagun tamainaren gatik, iruditzen zaigu ezinbestekoa dela hor elkarlan bat egotia. Guk Eusko Jaurlaritzakin sinatu genuen hitzarmena 2015ean, lehen komentatu duten bezala 8 entidade finantziero gaude, baina badaude entidade finantziero guztiei eragiten diguten zenbait gai, Eusko Jaurlaritzarekin eta entitate publikoek elkarlanarekin espaldin bada aurrera jotzerik ez daukaguna. Adibidez, ez dakit, Redis enpresa, Redisek egiten ditu datafonoak, bai? Guk gure bezeroei eskaini diezaiekegu txartela euskeraz erabiltzea, bai? Eta orduan kutxa ezadinean joaten dianean, txartelakin euskeraz egiten dute. Baina datafono batea joaten dianean, datafonoaren hizkuntza erabakitzen du datafonoa daukanak. Dendariak. Orduan, hor aurrera pauso bat emateko eta bezeroaren eskubidea bermatu ahal izateko nahita ezkoa da zerbitzu hori ematen duen hornitzaileak aurrera pauso batzuk eman ditzan. Edo orain COVID-arekin adibidez eduki ditugu iko maileguak. Hor entidade guztiak gaude barne. Eta iko mailegutako kontratuak erdera hutsez daude. Nik usten dut elkarlana hor entidade guztiei eragiten digun elkarlanak bultzatzea ezinbestekoa dela. Eta gero marko batzuk finkatzea, gaur Mirenen Dobaranek egin duen bezala pixka bat aurrera pauso batzuk emateko ezinbestekoa. Betik, Korte Inglesen kasutik? Bai. Baituzu harremanak imaginatzot administrazio publikoarekin hizkuntzen inguruan, ze moduzko balorazioa egiten duzue, Berak esan duen moduan, behar beharrezkoa da. Azken finean, elkarrera ginak aprobetsatzeko gidari bat behar dugu. Administrazioa baldin bada, nik uste dut hobeto funtzionatzen dela. Gidaritza lanaz gain, nik esango nuke, bidea markatu egin behar da. Eta batzuetan, ez dakit, enpresak beste liga batean gaude, edo bakoitza bere burua usteekin dago, eta hizkuntzaren arlotik agian administrazioa izatea pixkat bidea markatzen duena, gizartearen analizia egiten dutelako edo, eta tresnez hornitu, hori garrantzitsua da. Eta gero aldi berean, ez dakit, entzun ere egiten digu, foroak daude, hori hitzarmena sinatu genuenean ere, ikusi genuen bakarrik ez egon dela, eta premia antzekoak, edo oso antzekoak geneuzkan enpresa asko hor geundela. Orduan jakiteaz gaudela bakarrik, jakitea beharrak ere antzekoak direla, eta indarrak batu aldirela,
horrek beste ikuspegi bat ematen du, eta ez dugu lasaitasun ikuspegia ematen du, ez zarela hain errara, zure beharrekin, zure premiekin, eta edo ondo egiten dituen gozekin ere, bai. Gurekin nidaki dela ez dute konektatzen hizkuntza gaietarako, ez gara hain garrantzitsuak, edo ez dakit pentsatzen dut, beste enpresa handi batzuk hartu dituzten bideak euskararekiko Euskal Gobernuak zer ikusia izan duela, suposatzen dut, ez dakit. Baina gurekin, guk azkenean gure bazkidei ematen digu zerbitzu euskeraz, eta Eusko Jaurlaritza egin beharko lukena da hoxe politikak gauza horiek lantzeko. Oraintxe bertan, hizkuntza planerako diru laguntzak ematen dituzte, eta horrela ere aurkeztu beha eta horrelakoak, ez? Saiatu beharko luketu. Ari gara solasaldi honetan, zerbitzu, enpresek, zerbitzu euskaraz emoteko horren inguruko erronketaz, azken batean nik negozioetaz egin beharko nuke, eta zalantzabarik nire ustez, erronketako bat da, bada euskara kondino konkistatu ez duen, edo arrotza duen territorio bat, eremu bat, dala ekonomiarena, negozioena. Ematen du, nolabait, negozioak, finantzak gauza serioak izan da, jendeari bildurra ematen diola, jendea ez dela usartzen, euskaraz burutzen negozioak egiten. Ez dakit, konpainia elektriko baten kontratua irakurtzeko orduan, askotan jendeak esaten du, erderaz ere, gaztelaniaz ere, komplikatua da pentsa euskaraz, notariotzetan, hipoteka bat, poliza bat euskaraz sinatzeko orduan, jendeak ematen du beldurra duela, renta aitorpena egiteko orduan ere, ematen du sosak dagozan kontu egietan, negozioa dagozan kontu egietan, jendea ez dela usartzen, zuen kasutan, energia konpainia daukagu, saltoki handien konpainia bat, eta banku bat daukagu. Euskarak aldu nolabait, prestigio nahikorik negozioetan aritzeko, zuek, enpresa hauetako ordezkariak izan da, zuen ustez, enpresek ere badauka zuen lan bat egiteko, hor badaukate ekarpen bat egiteko, zer aportatzeko honetaz, nolabait prestigiatzeko, zergatik ez gara usartzen, zergatik gizartea ez gara usartzen negozioak, dirua edo gauza seriotan nolabait euskarazko urratze hori ematen? Ez dut uste prestigio kontua denik. Iruditzen zait, gehiago izan daitekela beldur kontua edo ezagutza kontua edo lehen komentatzen nun kutxatan, 80. hamarkadan egin zala euskera teknikoaren lanketa bat. Baina gai finantzieroetan edo gai tekniko edo juridikoagotan agian ez gaude prestatuta. Orduan, beldurra, nik esango nuke gehiago dela, beldurra terminologia edo hizkuntza ez menperatzeko, ez ulertzeko, azaldu ere zailtasun gehiago ditugu terminologia aldetikan gauzak ulertzeko. Nik gehiago ikusten dut hortikan, konfiantza falta. Beldur hori usatzeko, enpresaren, zuen kasuan, bankuaren laguntzak badauka eraginik, badauka zer egiteko, badago erronkarik hortik, zuen ikuspegitik? Norabait, lana daukazue... Bai, tekniko aldetik guk elebitan daukagu guztia. Lan didaktikoa nolabait, jendeari beldur hori kentzeko? Bai, baliteke. Eta gaina lan hori egiten ez bada, lehen esaten nun, guk zerbitzu zentraletan adibidez, bai, ikusten dugu azkenean, elebidun sartzen dianak, elebakar bihurtzeko arriskua daukagula. Eta lehen ere Mirenekin hitz egiten genuen, eta esaten zuen, berak ere, bere inguruan, alor teknikoan dauden personak, geroz eta erdaldunduago ikusten ditula. Orduan, ezinbestekoa da, pixka bat. Igual, hizkera simplifikatu, neurri handi batian, eta zabaldu. Zuen kasuan, Korte Inglesen horre... Bueno, horre bereiztu beharko genuke, agian berak esaten duen moduan, praka batzuk, alkondara bat, labadora bat erosteko momentuan, agian hizkuntza beharrak bestelakoak dira, ez? Beste alde batetik, ardura, nik ikusten dut, banku entitateek adibidez, arlorretan ere ardura pixka daukate, modu honean esan nahi dut, pedagogia hori euren esku egon daitekelako, ez? Euskera arlo batzuetan orain arte erabili ez bada, erabili ez delako izan da. Tresnak baditu hizkuntzak, eta tresna horiek edatzeko bidea, momentu honetan, igual haiek egiten ari dira, ez? Saltoki handietan beste gauza bat da, beste gauza batzuk saltzen dira, negozio esparrua beste bat da, eta bai, saiatzen gara guri dagokigun arloan,
mezu idatzi bat bidali behar zaionean bezeroari, bereziki zaintzen dugu, hizkuntza teknikoa erabili behar bada ere zaintzen dugu, ikusten dugulako gure aldetik ere pedagogia lan hori gure eskumenaren parte bat da, ez? Baina arlo teknikoan, nola ez, hiztegi teknikoa erabili behar duten arloetan, zailtasun handiagoa da, baina ez prestigio kontuagatik, berak esan duen moduan. Nire ustez da, ohitura, ontxe egiten ari gara bidea, eta helduko da momentuan, prestamo hitza erabili beharrean, mailego erabiliko dela, berdin, natural. Zuen kasuan, Gogirarren kasuan... Nik uste hori formazioz edo, formazio klasekin eta bar, konpondu litekela. Pixka bat horri baliabideak bideratuta, ez? Lehen komentatu betena lan eskaintzan gertatu zaigun kontu hori, badaukagu, olako kompleju bat edo gauza batzutarako euskera ez degula erabiltzen. Zuzenean iruditzen zaigulako gazteleraz, erresago konpontzen diala kontu horiek, ez? Eta nik kontratu bat hartzen dut, eta itzultzaile hon batek itzulia alima da, euskerakoa hobeto ulertzen dut, gaztelerakoa baino ze itzultzaileak ikaragarrizko lana egiten dute, hori ulergarri jartzen. Orduan nik uste dut formazioa, langile horiek formazio jasotzeko kontua dela pixka bat. Birziklatzea, ez? Beste arlo batzutan birziklatzen dian bezala langileak, euskerara, birziklatzea. Energia hornidura kontratua esaterako, berez nahiko teknikoa da, baina bardura tekniko eta juridiko asko ditu. Hor somatu duzu jendeak hizkuntza aldatu duela sinatzeko orduan, edo? Ez, kontua lehen komentatu baita ere, erronka bezala hartzen du jendeak, esan du, zaila da, euskeraz ere zaila izango da, euskeraz eman, eta gero pasatzen diezunen faktura euskeraz, eta ja jendea hor gelditzen dut euskeraz, ulertzen dut, azkenean, prezioa, zergak ez dakiz zer, Erronka hitzarekin gelditzen gara, hori izan da, azken batean enpresa pribatuak, entitate pribatuak euskara zerbitzua emate aldera etorkizuneko erronkak jorratzea zen solasaldi inguru honen helburua, horretan indugu ezin barra, espero dut behintzat zeo zertan horratu izana, eskerrik asko bai Goiener bai El Corte Inglés eta beka Kutxabanki parte hartzeagatik, eta bukatzeko, gogatu ezagun Euskaltzaindiak antolutako jagon jardunaldi hogietan gaudela, eta ez nuke, aprobetxatu nahiko nuke momentu hau, ja da lehen bere aurkezpenean Ainhoak esan duen bezala, Euskaltzaindiaren mendeurrenean egonda, Euskaltzaindia zoriontzeko, eta egun urte guzti hauetan itako lan guztia eskertzeko. Eta nire partez, bestedarik, eskerrik asko, eta hurren arte. Eskerrik asko. Tira, eta azken hitzak ematea guri dagokigu. Nik Eusko Jaurlaritzaren izenean eskerrak eman naizkiot Euskaltzaindiari, hartu ditun gai honen gainean gaia lantzeko eta jorratzeko hartu duen ardura guztiagatik, baita ere antolakuntzan egin duen ekarpen guztiagatik, eta nola ez espazioa eta gainerako bitarteko guztiak ematen lagundu digulako. Eremu sozioekonomikoa, entitate pribatuak, gure herritarrak, beraien hizkuntza eskubideak, eta nola ez, euskaraz bizi eta lan egiteko grina hori gugan hartuta daukagu. Goizean goiztik oso interesgarriak izan diren ekarpena jaso ditugu, guretzat oso garrantzitsua da hori guztiek entzutea, baita etorri ez diren guztiei ere entzuten jarraitzea. Orain dela hamarkada bat baino gehiago hartu ziren erabaki ausartoien legatua guri hartzea dagokigu, eta noski saiatuko gera aurrera begira ere legatu hori indartsu, eta aldan eta modurik ausartenean eta zentzuzkoenean aurrera egiten. Beraz, esker mila, bai hemen etzaudeten guztiei, gu entzuteagatik, bai antolatzaile guztiei, eta nola ez, gurekin ekarpena egiteko gogoz egontzeraten parte hartzaile guztiei ere. Mil esker Josune, orduan Euskaltzaindiaren izenean mintzatuko naiz, bukatuko dut jardunaldi hau. Sagario Aleman sustapen batzordeko burua espeitzen etortzen ahal bukatzen dut. Lehenik eskerak islariei, ene ustez bederen biziki interesgarria izan behitzen, kontatu duzuena. Badakigu untsa dela hizkuntza baten ikastea, bena gero baliatzea
eta zentako ez, biztan da lanean edo komertzioan edo erosle gisa. Mila esker ere teknikariei, uste dut lan edera egin dutela, eta bukatzeko jarraitzaileer, ez dakit nun ziren, nun zaudeten, bena hor zineten. Iaz Bilbon egin genuen jadanik olako zerbait jardunaldi bat hori buruz, zen arlo sozioekonomikoa eta euskararen berri, ez dakit zer, berri pistea edo olako zerbait. Aurten berriz berarloa, erabatez edo, ikusiko dugu datorren urtean, anartean, ongi edo untxa edo ondo zaitezte, eta berriz arte.